hildu barik Donibane Loitzeneko jaialai eder honetara sartzen, 15 minutu besterik ez direlako falta arratsaldeko 5etarako, eta orduan hasiko gara finalaren emankizuna zuzenean eskaintzen. Plan egia esan ezin hobea duzue. Bueno, telebistaren bestalde horretan guri begire egongo zaretenok, Aimar Karrik, arratsaldeon ze moduz. Arratsaldeon, Jaski. Plana bikaina da. Zoragarria. Hemen bildu diren ausartentzat eta batez be gure jarraipena egingo duten guztientzat. Kafe goxoa doan beroa eta gozatzera. Bueno, Siberua, Benafarroa eta Lapurdiko txapelketa, bertsolari txapelketa, eta 6 finalista iritsi dira, azaroan abiatuta 24 bertsolari abiatu ziren, 6 finalista ikusiko ditugu gaur, txapela nork jantziko, eta ze final erakargarri, ederra eta ineditoa geratu den bebai. Egia erran guk hasieratik orain arte barrutik bizi izan dugu eta txoratzen geunden seikotea ateratzenean, oso final ederra geratu dela iruditzen zait. Esperientzia eta gaztetasuna biak uztartzen dira bertan eta irudia bezain koloretsua iruditzen zait badela eta final eder bat ikusteko osagai guztiak daudela. Sentsazio, Aimar, arrakastatsua izan dela jendearen aldetik erantzun osona jaso duela Xilabak? Oso pozik dago antolatzailea eta uste dut hiru herrialdeak ere bai oso pozik egon daitezkela, erantzun bikaina izan da, bai bertsolarien aldetik eta bai jendearen aldetik. 10 saio, hau da 10garrena, eta esan genezake lehen saioan kanpoan utzi behar izan zela jendea ere, eta horrek egin batean zerbait xaxatu zuela masa, eta saio guztiak bete esatea gehiegi izan daiteke agian, baina jendez oso egokiak, oso ederrak izan dira, eta berso mailan ere bai uste dut luz txapelketa guztia izan da, eten batekin erdian, baina oso maila ederrekoa. Jendearen aldetik, ez demoduzko jendea, ari da pilatzen bertsolaritzaren inguruan, ikusten dugulako holtza gainean ikusiko dugun bertsolariei dagokionez, sekulako jende gaztea dela, gogotsu datoz, euren partea de jarri dut hau guztia aurrera ateratzeko, eta jendeak erantzuten du, badago transmisioa, badago soka. Nik uste elkartearen lehen oinarria hezkuntzan dela, transmisioan dela, eta igual eszeptikoenak barrutik bizi dugunak gara, eta kostatzen zaigu belaunaldi artekotasun hori gainditzen, baina iruditzen zait aurtengoan ikusi dugula, eta hori ere noski goian dauden erreferenteek bultzatzen dute, baina gertatu da, jende gazte asko hurbildu da saioetara, ezain gazteak ere bai, eta noski segi dezatela etortzen mesedez, baina oso polita da ikusten den margoa holtzatik bera ere bai. Transmisio lan horretan ikastolek zelan egingo zuten, zelan egiten ari diran, besteak beste, ikastoletako irakasle izandakoa da Maialen Iribarren, berak, da bertsolarien lagunak elkarteko kide laguntzailea hainbat urtetan, bertso eskolen sortzaileen artien badago, horren beste urteko lana eta gero Aimar zederra bai ikustie, lan horrek fruituak ematen dituela, ezta? Noski baietz, esat gure proiektuaren oinarria zehaska da, gure arrobia zehaskan dago eta zehazkako irakasle garrantzia izugarria daukate bertsogintzan ere bai, naizta bertsorik ez transmititu, guri ateak eurek zabaltzen dizkigute, eta Maialenek gainera lan handia egin zuen orain urte batzuk, ni orduan ume nintzela edo nere belaunaldia ume zelarik, eta 21 urtez jardun da bertsolarien lagunak elkartean, eta bera gainera hori bera azpimarratzen zuen, inurri lanean aritutako guztien ordezkari zela bera, eta dut herrigintza bera hori dela, inurri askoz osatutako sare bat, eta hain zuzen horrexegatik ere bera da txapelemalea. Hitzatik hortzera saioan, Mirari Martirenarekin izan zen berbetan, eta berak kontatuko digu, orain ere biek bat egin dutelako Donibane Loitzeneko jaialai frontoi honetan, Mirari badago Maialenekin, eta, ia ze urduritasun edo egun handia iritsi da Mirari, ia berak zer dioen, arratsaldeon. Arratsaldeon, Jaski, arratsaldeon Aimar, eta etxeko ikusentzule guztiei, eta hemen txenago Maialen Iribarrenekin, arratsaldeon Maialen. Bai zuri ere paktean? Urduri altzaude. Bai, orai, serioski urduritzen hastia, ba.
esaten duzu gainera kazetariok ere ez dizugula hortan asko laguntzen urduritasun horrekin. Bai, azken 15 hau astuna izan da, Hala ere, azpimarratu genuen bai hitzetik hortzeran egindako elkarrizketan eta aste hauetan, medioetan zuk egindako inurri lana eta ze garrantzitsua den olako xilaba bezalako txapelketa bat aurrera ateratzeko inurri lan hori. Bai, uste dut hori gabe ez ditaikera egin, badira agerian agertzen direnak, badira lan lagiak egiten dituztenak eta horiek aintzina joaiteko behar dute 1000 eskutipi saetxean gauza tipien egiteko eta gauza guzian osatzeko. Udazkenean, hasi zen xilaba eta gaur bukatuko da. Nola topatu duzu edo nola ikusten duzu gaur jaialai pilotaleku hau? Giro polita ikusten dut, jendetsua, bizia, bada dinguzietako jendea eta gaztean itzurbildu da iduritzen zait, pozgarria. Holtzan, 6 bertsolari ikusiko ditugu, nolako seikotea da? Seikote edera, 5 neska, mutiko bat, gazteak, gazteak eta aski gazteak eta maila honeko bertsolariak. Pentsatzen dut gozatuko dugula. Entxegatzen egon zara, entxegatu duzu, txapela nola jarri behar diozun txapeldunari? Ez duten ikusiko, improvisatuko dut, ara. Maialen, eskerrik asko, tartetxo hau gurekin izategatik eta gozatu saioaz. Mil esker eta gozatu zuek ere. Horretan saiatuko gara, Iaski Aimar, eskerrik asko eta gero ere izango dugu elkarren berri. Bai, gaur mirariekin bat egiteko aukera izango dugu eta gogoratu bai hitzetik hortzeran txapeldunarekin elkarrizketare izango dugula ikusgai, beraz lan handia egiteko hemen lankide danak. Bidea da leloa. Xilabaren leloa, eta Maialen Iribarrenek esaten zuen. Lanien milaka esku txipi, baina esku txipi handiak, esango dugu Aimar, testu ingurua ez talako hain ikusgarria, bagatoz Nafarroko finaletik, bagatoz Bizkaiko finaletik, orain Xilabako finalera, lurralde bakoitzien, herrialde bakoitzien, ze egoera ezberdinean gauden Euskal Herrian. Bai, egoera oso desberdinan eta garai batean gogoetatu zuenak ederki gogoetatu zuen, baina bertsolariak berak elkartea bere bizkarrean hartuta, gero bertsozaleena eginda eta herrialde guztiak saretuta eta elkarlotuak egonik eta horri eskerrak eskertu daiteke Maialen bezalako jende bat edo inurri lan hortan ari dena. Azpimarratzeko adibidez txapelketa hontan gaiegile taldeak egin duen bilera kopurua, astero bilduta, 10 bat izan dira, epaileak berdin, elkarteko langileen konpromesua ere bai erabatekoa da txapelketarekin, bertsolariak ere ikusi ditut gaur aurkiak jartzen, famili txiki bada azkenean eta horrek du era berean ederra. Alde horretatik, eta bertsolaritza orokorrean hartuta, zelan egiten duen onelako arte disiplina bat esango dugu, sortzailek egindako lan ederra dalako gai baten inguruan, nolako historio ederrak osatzen dituzuen bertsolariok, beste danok hau zabalik geratzen garalako zuen lanaren aurrien, baina bertsolaritza disiplina moduen eta arte disiplina moduen, esan duguna, Euskal Herriko lurraldeen arteko ariak josten, eta purtsubet gure hizkuntza lehenengo mailara ekartzen, hementxe gaude, Doniban Loizunen eta euskaraz arituko gara gaur, eta horren bertsolaritzak dakar hori guzti erdigunera. Donibanen egun bat euskeraz pasatzea ez da nahikoa, baina hain gutxi ere ez da ikusita ze egoera bizi dugun, eta bertan, baso hortan gehitzen dugun tanta bakotxa gehitzeko izango da, kentzeko baino. Ikusten ari gara, zeuaz berbetan, eta hor Bizkaiko txapelduna ikusten ari nahi bitu. Aitor hor jesarten hor lehenengo hilaran egongo da, Etxebarria Zarraga. Jende ezagun asko bilduko da hemen, badalako, esan duguna, elkarleku bat bai, eta elkarrekin topo egiteko leku bat bai, Aimar danontzat. Bai, noski baietz, hor jendea
eguraldian eragin segurazki bino oso goiz etorri da, eta horretarako baliatzen du pixkatez, hor ikusten dugu jende elkarrekin solasean, eta oso momentu politak izaten dira, eta agian txapelketatik txapelketara ez dira elkarri ikusi, baina berriz ere topatu, eta diozuna lurralde guztietako jendea etorria bertara, eta baite seikote hau babesteko ere. Hori da, jende gaztea, esan dugu, holtza bainan ere bertsolari gazteak ikusiko ditugulako. Nolako seikotea da, zer azpimarratuko dugu, bakoitzaren gaineko zer azpimarratuko zenuk, silabasi aurretik, Aimar? Seikoteaz jardun gora, ez da, miren artetxe lehenago ari ginela, bertso gintzaren ahotsetako bat, gaur egun ja, hiru saioak irabazita iritsi da, gehienen porretan lehenetan ibili daitekeena, hizketan bezala egiten du bertxotan ongi ari direnean bertxotan, eta humoretik tiratzen duenean ozpin ikutu bat daukanun asko gustatzen zaigun bere zale hori. Diskurtso eratu hori, bai. Aurretik egon gara bizokizketan, diskurtso hori bai bertsolaritzaren inguruan, bai gizarteko kontuen inguruan. Bai zortziko handian bai bakarka ikusiko diogu bere ideiaren bat tolesten eta gogo eta bereziren bat uzten eta gogoratuko dugun puntu esanguratsuren bat botako digu. Maian esate baterako, Maian Etxoperena. Maian hor ikusten du pankarta ederra egin diotela, eta nik uste Maian definitzekotan todoterreno gisa definituko nuke. Ariketa guztitan txukun jardun da iritsi da, bere hiru saioak irabazita, azken saioan puntuazio gehien lortuta, eta osongi erabakian ere uste txapelketa untako tiroan ora bideratu nahi duen, eta iruditzen zait hori ofiziotan ari zarenean ere bai, eta gai aditzen duzuenean oso azkar pentsatu beharreko ariketak direla, edo lanak direla, eta lan hori aldez aurretik interpretatua baletor bezala, ez oso azkar mastikatzen du, eta oso ongi bideratzen du tiroa. Eta gaztea eta jantzia esaten gabiltzela, Maialen Larzaiuz badaki zer dan, finala egitea bai Maialenek? Bai, Maialen Obelix marmitan erori baldin bazen, Maialen bertsoaren zehaskan sortu zen, eta bertso txarrik kantatzen ez dakila esango nukenik. Iruditzen zaitu oraindik bere saiorik onena, gainera ditzeko daukagula. Orduan ez dut oso atzean irudikatzen gaur, baina edo zer gerta liteke, baina susmoa dut bere saiorik onena gaur izango dela. Eta gero hiru finalistentzat, lehenengo finala izango da. Bai Aitor, bai Irantzu eta bai Elisabet, hiru kolore oso desberdin, baina temple oso honean ikusi ditut hiruak, eta uste dut horregatik lehenengo hiruak esperientziatik, eta hauek gaztetasunetik, freskotasunetik oso final oso bat egin daitekeela. Berehala hasiko da, lankidek esaten diate, guztia prest dagoela arratsaleko 5:00 3 minutu besterik ez dira geratzen, Donibane Loizunen gaude, zuzenean biziko dugu, Xilabak dakarrena, Ipar Euskal Herriko bertsolari txapelketako finala, eta esaten gabiltzena argazkia ikaragarria, belaunaldi arteko tasun hori erakutsiko duen argazkia, eta generoari dagokionez ere, esan dugu, guztiak emakumeak aitorri izan ezik, eta horrek ere, gaietan eta ikuspuntuetan, eta zabaltzen du, hau guztia bai. Noski baietz, eta bost emakumezko eta sensibilidade oso garatuko gizonezko bat, eta oso naturalki iritsi gara puntu ontaraino, eta lan handia eginda elkartetik feminismotik, ahalduntzen eta saretzen, baina era berean ere goraipatuko nituzke gure irakasleen sensibilidadea, horren bitartez ere gertatzen baita naturalki gaurko seikotea tokatzia, eta etzidamu iruditzen zait, betikotu daitekeen ez dut esango, baina berriz errepikatzen errexamarra iruditzen zaidan argazkia da gaurkoa, eta tiro bat botatzeko, 6 emakumezko ere ikustea izango dugula etorkizunean. Eta tantaz-tanta ikuslegoari ere iristen zaion mezua. Bai, dudari gabe, eta horrek mugiarazten du gure gurpila bera, horrek aldatzen du gaikera, horrek aldatzen du epaitzeko era, horrek aldatzen du jendearen pertzepzioa, eta gero haien etxeetan jokatzeko moduetan ere eragiten baldin badu, hori da gure artearen erakusleiorik ederrena edo. Hurbiltzen ari gara ordura arratsaleko 5:00 jotzear, eta ariketei dagokionez ere 6 bertsolari finalean izan da, egia da, azkartxago egiten direla kontuak, eta ikusterraza dela, sintoniarekin bertsolariak badatoz,
berehala, bueno, bai, gai jartzaileek ere protokoloaren aurkezleek ere esango digute ze ariketa egingo duten, baina bertsolariak badatoz, bueno, esango dugu, besteak beste aritz bidegain gai jartzaile lanetan izango dela, Amaia Kastoren ere, bueno, protokoloak eta gai jartzaile lanetan, eta hortxe, bueno, bertsolariak egin beharreko lanak, lan ederrak, 8 handian hasiko gara, txikian jarraitzeko, puntuka gero, eta 10 txikia eta gero ganbarako lana bagai amanda. Hori xebera oso emango nuke final klasiko bat, esango dugu olaxe, handian txikian 3 puntu erantzun barko dituzte eta 10 txikian. Gero ganbaran, 3 bertso kantatu barko dituzte gai berdinarekin eta ondotik buruz burukora 2 pertsona pasako dira. Batetik 6 berehala ikusiko ditugu bertsolariak, bueno, ateratzen oholtza gainera, zozketak erabakitzen du hau guztia, zein izaten da, leku onena, gaiztuena, non nahi ez dute bertsolariak egon, erdikalde horretan? Denetarik egongo da bertsolarietan, baina lehena ez zaio jende askori gustatzen. Azkena bez, agian. Azkena ere ez. Ofizio guztiak istea ere ez da erresa izaten. Bueno, ikusi dugu, bebai, buruz burukoa, noski, finala dalako, ariketa horiek guztiak eginda aipatu ditugunak buruz burukoa izango dalako, eta gero, bueno, okerrezpan hau zeiko motzean eta 8 txikian erituko dira, eta gero bai, ganbara, bakoitzak, bueno, gai berari abestuta jakingo dugu, norri izango dan, bueno, txapelduna, Silabako txapelduna, eta egia esan plana gozagarria da, orain hasi, eta, bueno, irauten duen bitartean, ze txalo zaparrada mereziko duten, bueno, bai bertsolariak eta bai ikusleek bustigaralako. Sartu aurretik. Bota duen, bueno, zaparrada une oro, aize, euri, hilara luzeak egon dira sartzeko jaialai furtzoi honetan. Eskertzekoa dago naino urbildu izan. Eta bertsozaleak bustite egon dira, eta bada apurtxuet, bueno, egon behar hori esaten gabiltzena, bueno, gure presentziarekin ere, bueno, babesten dugulako onelako ekintza bat, ezta? Bada simboliko xamarra ere bai, bertso saio bat bada bustitzea holtza gainean dagona, epailea gaur ere busti barko da. Bueno, hasi egingo gara, Amaia Kastoren dator aurkezle lanak egiten. Arratsaldeon bertsozale, arratsaldeon Donibane Loitzune. Lehenik eta behin, bertsularien lagunak elkartearen izenean, 1000 esker denei onaraino bildurik Edejada plaza. Bidartetik Donibane Loitzunera, laurden bat behar da otoz, baina guk 3 hilabetez bertsos josi dugu bien arteko bidea. Bidaia luze baten bukaera da gaurkoa. Silaba, azaroaren 8an hasi ginuen bidarten, eta gaurko finalera bitarte, 24 bertsolari kantuan eman ditugu, Siberua, Lapurdi eta Basen-Abajen barna, lehen faseko 4 sailkapen saio, bigarren faseko 3 saio eta 2 filan aitzineko eginez. Gaurkoa, bide horren azken pausoa da. 10. saioa dugu gaurko finala, bertara sailkatu diren 6 bertsolariekin. Hasi aintzin, pare bat oar, telefonoak itzali, bakoitza bere lekutik ahalik eta gutien mugitu, eta mugitzea beharrezkoa baldin bada, bertsoaldia finitu arte beha egon. Bestalde, Silabako finala ere erasorik gabeko eremua izaitea nahi dugu. Eraso matxistarik pairatu edo ikusiz gero, sartze nagusian den puntu belera jo dezakezue edo e-mail bat idatzi lantalde feminista abildua bertsozale.eus elbidera. Gehiago luzatu gabe, ongi etorria egin diezaiegun gaurko protagonistei, horretarako datozela Aritz Bidegainek gidaturik gaurko 6 bertsolariak. 6 bertsolarien sarrera ikusiko dugu, 6 finalistak. Badatoz oholtza gainera. Guantxe igoko dira, eta uste dut ordena ere antzeman dezakegula.
Maialen Arzaios izango da lehena jartzen, bigarrena Irantzu Idoate, Aitor Zerbie, hirugarrena, Elisabet Etxandi laugarrena, Miren Artetxe bosgarrena eta Mailan Etxoperena seigarrena. Oraindik ez dira jarriko baina. Hortxe gaurko 6 finalistak. Gogotsu, Irribarretsu. Mil esker Amaia. Atxaldeon deneri. Etorri da beraz, egun handia. Ongi etorri, aurtengo Xilaba xapelketaren finalera. Eta hasteko, nahi nituzke gaurko 6 protagonistak aurkeztu, zozketak erabaki ordenean. Maialen Arzaius Antia. Irantzu Idoate Funosas. Aitor Zerbie Etxexuri. Elisabet Etxandi Goienetxe. Miren Artetxe Sarasola. Eta Mailan Etxoperena Iribarren. Hauek izanen dituzte egin beharreko lanak. Binazka gaia emanik, iruna bertso, zortziko handian. Binazka gaia emanik, iruna bertso, zortziko tipian. Banazka puntua emanik, iru bertso, zortziko tipian. Binazka gaia emanik, iruna bertso, hamarreko tipian. Ganbarako lanean, banazka gaia emanik, iru bertso nahi den neurri eta doinuan. Lan horien ondotik, puntu gehien eskuratu dituzten bi bertsolariak buruz buru hariko dira. Eta lan horiek egin beharko dituzte. Binaka gaia emanik, iruna bertso, 6ko motzean. Binaka gaia emanik, iruna bertso, 8ko tipian. Eta ganbarako lanean, banazka gaia emanik, iru bertso nahi den neurri eta doinuan. Saio denboran, epaile horiek neurtuko dituzte bertsolarien lanak. Zuaitz Olazabal, Maialen Berra, Eneko Bidegain, Iban Tikoipe, Abel Zabala, Ainoa Sarasua eta Jon Garbendia Txuria. Aimar esaten egon zarana, ez da zenbat jendek lan egiten duen, une guztiak aurrera ateratzeko. Eta epailetan lehen. Idazkari lanetan berriz, Oiana Aranguren hariko da. Hauek eganik, sargaitezen saioan bertsulari bakotxaren agurra entzunez. Agurra kantatzen lehena Maialen Arzaius. Bertsolarien agurrekin hasiko gara, 6 bertsolariek euren agurrak kantatzeko aukera izango dute. Anai artean ostala, ganbetan eder postala, ondartzak ta ziretzkala, ta nola ez ospitala. Aidoni bane sortu orduko, ze goxo zure magala. Aitortzen dizut txoko batean,
bihotzean zaitu dala, 35 urte joan dira, begiak kliskatu ala, eta gaur berriz nator sortzera, baina txapeldun bezala, baina txapeldun bezala. Intentzioa hasieratik, bota digu, Maialenek. Argi eta garbi utzi digu, eta Donibaneko bertso eskolarentzako ereserki izan daitekeen hasiera ere jarri digu. Atxaldeon entzule, bagatoz oleska, borobiltzera azken asteen elesta, hasiko gira ez da beste biderik ez da, eskuzartak presta, ikusirik trebeska, beti ez da egesta, jaialai gainezka. Besterik ez dugu nahi, has dadila besta. Kantakera ederra, Aimar. Bai, eta irutenari nuzu kopla txikiko aire bat, zazpietan eta seietan errimatuta, eta ederki errimatuta, hasierako agurre ederra. Silaba untan errimak izan, dira aitor eta baikor, ezin egonez baina kontentu, nere ingurukoak hor. Eta ondoan boskote fina, sortzaile bezain emankor, afektuen zein emozioen, bidean xilabak sarkor, leiarekiko zorrak zor, leiarekiko zorrak zor. Itz kantatuen norgeiagokan, baldin bagira denak nor, bertsorik bertso zuen barnean, dardara sortzera nator. Bertsorik bertso zuen barnean, dardara sortzera nator. Zeitxurona daukan honek, Aimar? Berak dion bezala, izkantatuen norgeiagokan nor izatera dator eta izan da. Elisabet Etxandi. Ez dut antzi aurkipi hori, ile gorria traketxa, antxe izpuran ardi artean, bertsoz arnas, bertsoz pentsa. Etzekiena oino zer ziren, puntuak leia estresa, amets arzaius idolo zuena, ta salvadoretaz mentsa, finala antik suegin zuena, Arturik amaren ertza, ni ere noizbait hori zanen naiz, egin zuena promesa, arratsaldean berriz silaba
azken dantza, azken meza, egun holtzan bete dadila, aurkipi horren ametsa, larai, larai, aurkipi horren ametsa. Zederra, mesedez. Benetan ongi kantatzen du eta bere aur izandako hortatik eta nik uste bere aur hori ere esnatu nahian. Zehaska kanta moduen Miren jarri ume baterik Artetxe. eskartuko du, Zederra, Miren Artetxe dator. Mugarik ez duen ontan, eskubideen galerak, zenbat aldiz joan behar, ote dugu bordelerat, teknokratentzat zer dira, aldarriak ta banderak, fasistak atean dira, plaza kaletan kamerak, ta gu hemen sortu nahian, oasi erdi libre bat, erresistentzia gisa, gure bisai irriberak, bagaur indartu gaitzala, borrokatu nahiak berak, taitzaren bidez gorputzak, elkartzearen plazerak, taitzaren bidez gorputzak, elkartzearen plazera. Ze bertxo, mesedez. Zugarria. Bizi dugun egoeraren gordinaren argazki bat. Ze adi jende guztien Txoperena. zuten, gozatzen gaude agurretatik. Maian, azken agurra izango da eta gero leia hasiko da. Atxaldeon xilaba, badaukat hainbat poz, bizitza pasa ondotik, konfiantza galtoz, nita nere burua, jarri gara ados, bide lagun ideia zale eta ahots. Nita nere burua jarri gara ados, txapela eta makila lortzeko presgatoz. Bagurrak entzun da, ze kanta ere ederra duten. Bai, Seiek. Ahots ederrak. Ahots ederrak, kantatzeko ganor handia. Hasiko gira beraz, talenik deitzen ditut Maialen eta Irantzu. Basortziko handiko ariketarekin, txapelketa, hasiko zaigu. Euskal zale sutsuak zirezte. Euskararen egoerari begira, gero eta kezka handiagoa duzue azken hilabeteetan. Maialen hasita, Iruna bertso, 8 handian. Euskal zale sutsuak dira Maialen eta Irantzu. Euskararen egoerari begira, gero eta kezka handiagoa dute azken hilabeteetan. Maialen hasita, Iruna bertso, 8 handian.
Naizta nahi dugun gure hizkuntza, goretsi eta babestu, dirudienez politikoak gogo erraldoirik ez du. Irantzu behar genituzke guk, goikoiek hartu estu, guztia ezin baitute utzi, euskal zalearen esku. Guztia ezin baitute utzi, euskal zalearen esku. Zeren ez dute deusik aldatzen, guk egindako galdeek. Orain ze pisu ukanen dute, gehitzen zaizkigun galerek. Jadanik ainitz egiten dela, diote zenbait jaun trebek. Gure hizkuntzaren desagerpena sustatu zuten berberek. Gure hizkuntzaren desagerpena sustatu zuten berberek. Arrazoi duzu alperrik, egiten dugu galdera, hauteskundeak heldu direla, larria da egoera. Etorkizuna ona izango den, ez dut pentsatzen sobera. Ez gaude ongi baina legeek, ez dut egingo obera. Ez gaude ongi baina legeek, ez dut egingo obera. Hemengo dantzak bihurtu dira, goikoaren abestira. Gure barneko impotentzia ez genezake deskriba. Hemen legea hau da Maialen ta legea garesti da. Diruarentzat ezkira ari, dirurik gabe ezkira. Diruarentzat ezkira ari, dirurik gabe ezkira. Noski ez dugu oso egokia, diruaren osasuna. Ni nazkatu naiz beti erdaraz, pasatzen baitut eguna. Irantzu hemen sortu beharra, dugu derrigortasuna. Ez dira inoiz aski izanen plazerra ta maitasuna. Ez dira inoiz aski izanen plazerra ta maitasuna.
gaitasuna. Baina burutik kendu dezagun, gure eskutan ez dena. Egiak soilik iraul lezake, Macronen gutxi espena. Denen artean salba dezagun, Euskararen udazkena. Ez da izanen lehen aldia, ez da izanen azkena. Ez da izanen lehen aldia, ez da izanen azkena. Gai eder bat hasteko, hemen bildutako ukitzen gaituena, segurazki? Bai, eta orain astebeteko Segitzeko basoak altxautoi. euskarazen aldeko manifa pixkat gogora ekarriz, nahiz eta haute eskuendetara jo duten, egoera berdinean jarri ditu gaiak, eta pentsatu dut orain ere izango direla hurrengo biak. Hogoi urtez, Venezuelan errefuxiatu gisa egon zinezten, bi euskal ieslari ohi zirezte. Berriki, Estatu Batuek Nicolas Maduro baitu dute. Arreta handiz ari zirezte gertakarien segitzen. Aitor hasita, Iruna Bertso, 8 handian. Hogoi urtez, Venezuelan errefuxiatu gisa egon ziren, bi euskal ieslari ohi dira, Aitor eta Elisabet. Berriki, Estatu Batuek Nicolas Maduro baitu dute. Arreta handiz ari dira gertakarien segitzen. Aitor hasita, Iruna Bertso, 8 handian. Trampeta bere handi nahi hori, gure munduko ilunpe. Ego Amerika konkistatu naiz, jo eta sudi ardute. Gobernuaren aterkipean, pasata hainbeste urte. Alko banutxa bisten alde, armak hartuko nituzke. Guk Venezuelan pasa ginuen, Aitor denbora luzaro. Ta orain dabiltz anegazkinak, eta milaka soldado. Korrupzioa nagusi baitzen, ta miseria oparo. Maduro etzen aukera bainan, orain Trump are gutiago. Bimila eta hogeita seian, ze gerla eta ze mundu. Karakaseko erdigunean, bomba hotsaren aiduru. Madurok zuen jokabideaz, naizta ez zauden seguru. Haiek babestu gintuzten gixan, babestu behar ditugu.
Venezuelan da orain nagusi odolaren kolorea. Naiz ezkerrean Madurok duen betidanik balorea. Gu babestean ikusten diot aitor interes doblea. Gure burua babestu zuen eta bere orea. Jakinez noizbait gure bigarren etxetxoa izan zela. Ez dut nahi hori birakatzerik, trampek osatu kartzela. Nik ere badut nere orea, ene elizuk bezela. Kalera noa oiukatzera, palante Venezuela. Lasai zurekin banoa aitor, gogoa etzaut amaitu. Venezuela baitu dute eta odolez da blaitu. Venezuelako langileria zuek borrokan jarraitu. Ezkerrak lortu ez zuen hori, iraultzak lortuko baitu. Dortxe Aitor eta Elisabete eta esandakoa, Aimar maila beretik gaiari eusten. Maila berean aldiz, bi norabide aski Hori da. hartu dituzte. Azken bertsoan ekarri duen arren Aitorrek Elis. Azken urteetan, Mariniako proiektuaren kontra mobilizatu zirezte. Bukatu dira elegite aukera guziak. Gaur elkartu zirezte kanboko lurretan. Oialetxea muntatzen hasi zirezte. Miren hasita, Irun Abertso, Zortziko handian. Azken urteetan, Miren eta Maiane, Marienako proiektuaren kontra mobilizatu dira. Bukatu dira elegite aukera guziak. Gaur elkartu dira kanboko lurretan. Oialetxea muntatzen hasi dira. Miren hasita, Irun Abertso, Zortziko handian. Desobedientzi zibila ipar, joan nahian urrutira. Ez gira heldu onaino baizik, ta bukaera argi da. Oialetxeak hartuta goazen, kanboko lurren erdira. Ate guztiak isten badira, hormak bota behar dira.
Asmatuta horma oiek, botatzea baita helburu. Naizta bidea luzea dugun, ta enagoen seguru. Ez zait inporta zegez batzuk, baditugu buruz buru. Legea kontra baldin badugu, gorputza jarriko dugu. Burua daukat lur erosleen, promotoren enpresan. Bidea libre utzi diote, nahi zuena egin zezan. Beraz zegezak baldin badatoz, helduta gorputzak etzan, ja beste ezer ezin da ezarri, gure lurraren defentsan. Eta argatik jarri ohi dugu, biok daukagun apurra. Naizta bidean izan nekea, eta eduki beldurra. Euskal Herriak hau inezean, izanen baitu malurra. Biak batera doazelako, gure hizkuntza eta lurra. Lurra behar du gure hizkuntzak ta, alderantziz diosenak. Beraz zegezak etorri eta, eramatean gudenak. Agertu bitez egunkaritan, gure argazkita izenak, eta lotxatu bitez benetan, lotxatu behar dutenak. Lotxagabeak haiek direla, biok baitugu ezagun. Ta borroka hau lortu daiteke, ai ala dela demagun. Oialetxea montatzen behintzat, nahiko azkar dugu jardun. Nere ondoan etzan zaitezta, batera mestu dezagun. Gaurkotasuneko gaiak sortzeko handian, irubikoteak eginda, zer azpimarratu, Aimar? Oso maiztua ez den doinu batekin hasi direla, eta uste dute ofizio ederra egin dutela elkarri ongi lotuz, eta hasita bukatu forma berdintxua emanez bukaerei, ideia desberdinekin, baina elkarri oso ongi lotuz, uste dute ofizio txukuna osatu dela. Maialen eta Elisabete sortziko txikiari ekingo diogu. Bi
kantonier edo herriko langile zirezte. Gaur, zuen arduradunak, usaian baino lan gehiago eman dizue. Heldu da pausa momentua. Elisabet, urrupa bakarrean edan duzu kafea. Maialenek, bigarren kafe bat eskatu du oraintxe. Elisabet hasita, 3 bertso, 8 tipian. Bi kantonier edo herriko langile dira, Elisabet eta Maialen. Gaur, haien arduradunak, usaian baino lan gehiago eman die. Heldu da pausa momentua. Elisabetek urrupa bakarrean edan du kafea. Maialenek bigarren kafe bat eskatu du oraintxe. Elisabet hasita, 3 bertso, 8 tipian. Denboraren ahtzea, hori dugu giltza, nagusiak errandu, ale eman prisa. Berez badajikarra, talana mugitza, bainan egun hasten da egiazko bizitza. Bainan egun hasten da egiazko bizitza. Diferentzia dago kafetik kafera, ta zurekin ados naiz jikarra atera. Nagusi belartxarra baizera, etor dadila bera loreak zaintzera, etor dadila bera loreak zaintzera. Nagusiak gaur kesu egin ditu kantak, eta aperitifan eten ditu tantak. Espaloietan dira gaur lan importantak, ostoak hartzen ditut, zuk ahsak urkakak. Ostoak hartzen ditut, zuk ahsak urkakak. Nik ere egiten dut kakaren kritika, aldatu behar dugu hemen dinamika. Nahi dute herria txukuna polita, itxurakeri hutsa dugu politika, itxurakeri hutsa dugu politika. Itxura politika ta ze gezurkate, nagusiak beti du egin hainitz kalte. Garbitzekoa bada hemen partez parte, berak ta auzapezak garbitu bezate, berak ta auzapezak garbitu bezate. Bera ta auzapeza, ze bitripa gizen, horiei jarraitzeaz, ni aspertu nintzen. Beraz ez dut segiko, goikoei zerbitzen,
turistek zikintzeko kaleak garbitzen, turistek zikintzeko kaleak garbitzen. Zemos, Aimar? Uste dut, txuku xamar maialen, pixkat berasio agian Elisabet, baina baita zortziko txikiak eskatzen duen hori ere egin dute, ez? Rikarra ipatu, ostoak, kakaloreak, tripagizena, uzapeza pixkat borobit. Harik eta polita, bai. Lapurdiko arrauntaldeko bi arraunlari zirezte. Aldiuntan ere, miren ez da etorri trebatze saiora. Irantzu, taldearekin Donibaneko badian arraunean ari zirela, miren ikusi duzu ondartzan, oialean etzanik. Irantzu hasita, iruna bertso zortziko tipian. Lapurdiko arrauntaldeko bi arraunlari dira, Irantzu eta miren. Aldiuntan ere, miren ez da etorri trebatze saiora. Irantzuk taldearekin Donibaneko badian arraunean ari dela, miren ikusi du ondartzan, oialean etzanik. Irantzu hasita, iruna bertso, zortziko tipian. Gaur ere etzintugun gurekin espero, baina han ikusirik eguzkitan bero, ongi ulektua dut jada honezkero, nola kolpatzen ziren astelenero, nola kolpatzen ziren astelenero. Bai astelen gogorra izaten dut usu, bainara animatzen ari naiz ni sutsu, ta analizatu dut aritu naiz kutzu, arraunatzeragotik sartu behar duzu, arraunatzeragotik sartu behar duzu. Bestela nola diren ta besoak mintzen, zure gisa egiten saiatua nintzen, ta gainera ez duzu kexurik arintzen, parasolaren pean lagunei agintzen, parasolaren pean lagunei agintzen. Ni entrenatuko naiz zuekin gerora, ta taldeko nena naiz tanago gustora. Gero arrauna hain zaila ez da izango ba, zia bada ba, zia boga bada boga, zia bada ba, zia boga bada boga. Eta ezin ikasi, etapaz etapa, zure gisan gu ere onak ezkirata, eta hasiak gira begiro bueltaka, zure ondoan beti goaz gibelaka, zure ondoan beti goaz gibelaka.
ni aintzinean, ta hor ikusten zaitutzu. Giarrari emanez, arraunean sutxu, gibelaka zoazu, orduan ba aizu, patroiona naizela adierazten duzu. Patroiona naizela adierazten duzu. Irantzu eta Miren, sortziko txikian. Elkarrongi ulertu direla uste dut, Mirenek hasieratik ziria jodio eta ziria dodarra joio barkatu. Eta betire kanpo semantikoa baliatuz eta barreta oso goti. Bi lagun zirezte. Madiane, meditazio saioetan parte hartzeko usaia duzu. Eta egun, Aitor gomitatu duzu lehen aldikotz. Madiane, irakasleak galdegin arnas ariketak egiten hasi zira. Ohartu zirenerako, Aitor zurrunka ari da ondoan. Madiane hasita, Iruna bertso sortziko tipian. Bi lagun dira Madiane eta Aitor. Madianek meditazio saioetan parte hartzeko usaia du. Eta egun, Aitor gomitatu du lehen aldikotz. Madiane, irakasleak galdegin arnas ariketak egiten hasi da. Ohartu denerarako, Aitor zurrunka ari da ondoan. Madiane hasita, Iruna bertso sortziko tipian. Lasaitzea hemen da, horren garrantzitsu. Etzen nula lortuko, berez nintzen izu. Baina hasita hasi zarata, nonbait itxu, ba ikusten dudanez funtzionatu dizu. Larai, lararai, lararai, funtzionatu dizu. Zuen makentzunez, ainago gustoran, saioa gehiagotan egin beharko da. Tripa bera eta bibularrak gora, zurrunga egiten dut zuen erritmora. Larai, laralai, laralai, zuen erritmora. Eta segi ezazu horrela luzaro, arratsalde eder bat nahiean igaro, soilik detailetxo bat eskatzear nago, inezazu zurrunga pixkat apalago. Larai, lararai, lararai, pixkat apalago. Zuk kritikatzen duzu nere akzioa, nik nabaritzen dizut amorrazioa. Zurrungazkar egin ezaze pasioa, nere ametxetan da meditazioa. Larai, laralai, laralai, meditazioa. Ba ametxei paratu, gehiago arreta. Arrazoi duzunago, pixka bat erreta. Ta inbidia
nik dizut tarteka, nik ez dut horren erreslo egiten, eta larai, lararai, lararai, lo egiten eta... Ez dut guti etxi nahi problemaren munta. Gelauntan gehiagotan algaitezke junta. Gure alaguntasun harreman arrunta. Zuk zaunka egiten duzu eta nik zurrunkan. Larai, laralai, laralai, eta nik zurrunka. Horaz, osatuta bertsoa, tita baten joan da jende apostik bebai onalako gaiekin. Bai, zortziko txiki txukun xamarrak atera dira lertu ezpada ere. Puntu erantzunak horrekin. Eta hau izanen da zure gaia, itsasoaren gorakada. Una lehen puntua. Kostan nabari dugu klima aldaketa. Eta nik begiratu, oi diot tarteka. Egia esan nago, izuta erreta. Nere etxea ondartza ondoan duteta. Bigarrena. Erlaitza pixkanaka igatzen ari da. Hor bai enaiz egoten, alperrik begira, itxasoa ze eder eta ze diztira, egun batez turistak eroriko dira. Eta hirugarrena. Berantegi ote da konpon biderako. Ez dakit nik nundiren kontu eta gako, baina tera bide bat behar da biharko, ta albada gaur bertan topatu beharko. Maialenen ariketa? Bai, txukun erantzu dituela uste dut, bigarrena umore kolpe batekin gainera, eta puntuak desberdinak euren artean, lehena, bigarrena bertako egoera batia txikiz, eta horrengoa Hau askoz izanen da zure orokorragoa. gaia, haragi kontsumoa. Una lehen puntua. Ezote dugu jaten haragi sobera. Zure galdera zinez galdera ote da. Parean dugun jende horren arabera. Bide hortatik goaz gehienak batera. Bigarrena. Eragina omen du ingurumenean. Talere segi, segi betiko trenean. Naizta pentsatzen dugun asmo onenean. Beti nasten gira azken orenean.
Eta hirugarrena, ongi zaintzen aldugu lehen sektorea. Oraindik eskas dugu nunbait adorea, naizta egiten dugun oiuz orea, gure ekintza izan liteke hobea. Azkar erantzuten, irantzue bai. Eta estu herrimatzen hirugarrena esango nuke dela erantzunik onena. Zailtasuna dauka, noski. Bai, adorea, Ariketa honek. odorea, obea, sektorea, herrimatzea, erresa dirudi ino. Eduki behar dira. Eta hau da zure gaia, bertso eskolak. Una lehen puntua. Aur ugari badira bertso eskoletan. Kolektiboki zainduz, hitzekin jostetan, lehenengo bertsoetan, lehenengo kopleetan, noizbait ikusin nahiko ditut hemen bertan. Bigarrena, zu ere garai batez ikaslea zinen. Gure irakasleak finenetan finen, guain egoki eziz aritu oiziren, alakoekin guk ez dugu gaizki eginen. Eta hirugarrena. Euskararen arnasa da bertso eskola. Ez da dira bihurtu neoren kaiola, usu ez baita aski hemen ikastola, aurrak euskaraz bizi aldira hola. Bertso eskolei begirako 3 puntu, barrura begirakoak, azken hau izan ziteken txapele maleak Maialenek berak esandakoa. Eta Aitorrek lehen puntuan ederki laburbildu du zer den bertso eskola bat. Kolektibok izainduz hitzekin ostetan. Eta hori da zure gaia, makro kontzertuak. Una lehen puntua. Kontzertu batzu utxik ta besteak lepo. Aietara joaitea denentzat da zepo. Gutun azal beteak dirua tarteko. Ata balera joan hori da hobeto. Bigarrena, soldautaren kultura ez alda nagusi. Jeparazek hori du usutan igurtzi. Dirua ahtu, ta moltsak biluzi. Eni iduritzen zaut biziki itxusi. Eta hirugarrena. Kultura zaintzen alda behar den bezala.
Dugun lana egia ez dela makala. Bainan sosak sortu du hortan ahakala. Kulturaren zaintzeko falta da ala. Elixo beten ariketa. Bai, bigarrena pertsona batengan personifikatu du, lehenean hobeto bukatuta agian bere euskalkian hain naturala ez den hitz batekin, baina salbatu du. Eta zure gaia da, ondasun banaketa. Una lehen puntua. Aberatsa da geroz da aberatsago. Eta beraz pobrea dugu pobreago. Sistema hontan ola izan da luzaro. Ta dena iraultzeko beharra badago. Bigarrena. Batzuentzako dena ez alda garesti. Hori mundu hontan ola ez alda izan beti. Batzuek gogorreta beste batzuk ezti. Hau nola aldatzen den hemen bageneki. Eta hirugarrena, desberdintasunari nola aurre egin. Balenik kaletan behar da eragin. Gero manifak, gero bozka ere berdin. Mundu zita lau behingoz, betiko hauts dadin. Nik uste lehen puntu erantzuna goitik berakoa dela, azken paradigma txiki bat izan du hemen, baina puntu erantzun ederra zen. Eta bigarren erreflejo onak izan ditu garesti hori errima zabalduz, eta ederki. Oso ondo, miren. Eta hau da zure gaia, garraio publikoa. Una lehen puntua. Autobusera gehiago igoko bagina. Mundua elitzake izanen berdina. Nik ez dut maiz egiten baina alegina. Herri txiki batean bizi naiz jakina. Bigarrena. Leku guztietara iristen ote da. Justuki ez da hola, nere arabera. Herri txikietara ez, hori da afera. Ea aldatzen dugun hemendik aurrera. Eta hirugarrena, mugitzeko beharra daukagu gaur egun.
eta auto batean goxo 3 lagun, aukerarik onena dugula demagun, baina askotan bakarrik guk ohi dugu jardun. Lehena ederki ekarri dizu igual hain borobil bukatu, bigarren oso ongi borobildu duela iruditzen zait, eta miren ipatu bezala, egun hori, hori ederki kendu du gainetik, eta unera pasa, estela estuegi gertatzen altzitzaion egun errima bera. Bakarka aritu dira. Ez da nire, eskerrak. Ez nire. Eskerrak mugitu eskeren egingo. Bakarka entzun ditugu, barriro be binak arituko dira noski, badatarroko 10 txikia, eta gero bai, ganbaran ere bakarka aritu beharko dira, buruz burukoaren aurretik, falta diren bi ariketak izango dira, eta 10 txikirako badatoz Maialen eta Miren, edartu da biltza biak, Saio nahi. Bai. Drogazaleak zirezte. Orain dela hilabete batzuk, droga gelditzeko terapia baten hastea erabaki zinuten. Gaur, ibilbidean proposatutako taldekako saioan elkartu zirezte. Miren hasita, Iruna Bertso, 10 tipian. Drogazaleak dira Miren eta Maialen. Orain dela hilabete batzuk, droga gelditzeko terapia baten hastea erabaki zuten. Gaur, ibilbidean proposatutako taldekako saioan elkartu dira. Miren hasita, Iruna Bertso, 10 tipian. Naizta zalantza egin dudan nirekiko, naiz eta sabelean gaur egin ximiko. Terapiara nator, lotxaz baina tinko, naiz eta drogak utzi ustetan betiko, behin adikto egintzena beti da adikto. Beti ibiliko da bilintzi balantza, eta beti barruan kezkaz kezka dantza. Naiz nik ere ekarri oidudan zalantza, Miren etzazu galdu arren esperantza, bizitza ola baita erorita altxa. Ai baina altxatzean zangoen dardara, bide luzeak sortu dezaken ikara. Naizta hilabeteak pasa diren jada, nik oraindik bide hontan beldurra dut ara, baina zurekin jada erresagoa da.
konpartitzen ditugu, kezkak ta problemak, konpartitu beldurrak, konpartitu penak, guk aurrean ditugu, urterik onenak, ta okerrago daude, gure lagun denak, gure urrats berdina eman ez dutenak. Baina gela ontako neoien argira, buruan enbata bat bueltaka ari da, kezka eta aizea, jira eta bira, baina gauzak horrela maiz izaten dira, joan zirenengatik saiatuko gira. Joan ziren horiei musu besarkada, eta gure buruko aizeen ufada, drogak sortu lezaken barne matxina da, deitu zaidazu lasai erortzen bazara, zulontatik biok aterako gara. Fina ederra. Errolak eskatzen zuen bezala elkar laguntzea, uste dut elkar lagundu direla, gaikeran aski ohituak nik uste ere bai, eta zortziko handietan bezala egoera berdinen jarri ditu gaiak, orduan urrengo biak ere bai ala izango dira. Bikotekideak zirezte. Azken aldian, neo ez baino gatazka gehiago sortu dira zuen artean. Lehen aldikotz, laguntza eskatzea erabaki duzue. Elisabet hasita, Iruna Bertso, hamarreko tipian. Bikotekideak dira Elisabet eta Madiane. Azken aldian, neoiz baino gatazka gehiago sortu dira haien artean. Lehen aldikotz laguntza eskatzea erabaki dute. Elisabet hasita, Iruna Bertso, hamarreko tipian. Lehen dena paradisu, odei eta zeru. Den dena maite zaitut, mila konplimendu. Baina jinak zauzkigu, hainitz sufrimendu. Betik esatzen gabiltz, uda ala negu. Bikote terapia hasi dezakegu. Bikote terapia hasi dezakegu. Argatik gaude hemen, biak gaude ados. Nere buru barnean hainbertze arrabo.
bertze horrekin joan zinen hartaz geroz, ez dut espres egiten baina nauzu jelos, ez dut espres egiten baina nauzu jelos. Neska hori zelako benetan berezi, bihotzean krak egin eta zenbait gezi, bainan oino ez dut nahi zurekin bereizi. Oino posible dela nahi nuke sinetxi, oino zerbait bai gira etzazula etxi, oino zerbait bai gira etzazula etxi. Nik ere izan nahi dut bai zure laguna, baina barnean daukat beldur bat iluna, ta goibel pasatzen dut gaua ta eguna, barrenean sortzen dit ta estu asuna. Ez dakit nahi nukeen polimaitasuna, ez dakit nahi nukeen polimaitasuna. Terapian bai gira egun buruz buru, ta honen konpontzea dugu guk helburu. Maitasunean bada horren beste gudu, ze polize istorio hori zure mundu. Maitasunarekilan nahiko lan badugu, maitasunarekilan nahiko lan badugu. Eta maitasun bila zabiltzazu antza, orain artean berez banuen zalantza, baina norabidetu daiteke orratza, arnazazu eskutik indezagun dantza, ta ea lortzen dugun biok konfiantza, ta ea lortzen dugun biok konfiantza. Ba, Elixek lehen bertsoan ireki besterik ez du egin eta Maianek jarri du bere airean dantzan eta hirugarren bat gehitu dio, eta orduan polimaitasuna eta agian beste arrazoi batzuk ere egon zitezkeen, baina hori aukeratu du eta hortik osatu dute ofizioa. Azken bikotea. Bi adiskide xahar zirezte. Gaur ere, herriko plazan elkartu zirezte, betiko bankuan jarririk jendeari begira. Adinean aintzinaturik, eginikoak eta egin gabekoak dituzue buruan. Aitor hasita, Iruna bertso, hamarreko tipian. Bi adiskide xahar dira, Aitor eta Irantzu.
Gaur ere, herriko plazan elkartu dira, betiko bankuan jarririk jendeari begira. Adinean aintzinaturik, eginikoak eta egin gabekoak dituzte buruan. Aitor hasita, Iruna Bertso, Hamarreko tipian. Ezkoa zurrutira, naizta agin urrundik, jadaneko ez dugu museko lagunik. 80 urteak beteak ditut nik, eta irantzu adin untarat eldurik, errazu balduzu ezeren damurik. Beti baten bat badu bahnean norberak, baina ezin so egin geronen bahnerat. Berdin aritu gira, baztertuz aukerak, ta gaur pentsatzen hasi, ezote da berant, aintzin sekulan egin gabeko galdera. Nahi dut galdera berri, hau ez solastea, ta erantzunak zeintzuk diren zehaztea. Lehena ta oraina haze kontrastea, orain 5 urte hiltzen nere emaztea, nerekin etzen izan nahi bezain askea. Behar denean ez da aski aurre ikuspen, joan gira jarritako legeak gorpuzten. Paparrak bete eta ahoak usten, ta orain bankuntan zutani ikusten, gu lotu ginen edo lotu algintuzte. Urteen joanean haze perspektiba, izan nuen zurekin lotzeko desira. Damuak barrenetik usteldu nautira, baina heldutakoan plazaren erdira. Orain kontsolatzen naiz bilobei begira.
ta haien gandik ezin begiak banandu, berez gazteak ere hemen aski landu. Baina batera nahi dut amets gehiago landu, orain damu begiak naiz gure ganandu, aintzina segitzeko ez baita berandu. Bertsolariek amaitu dituzte, binaka egin beharreko ariketak, orain buruz burukoaren aurretik geratzen zaiguna, ganbarako lana izango dalako. Esan digute, pausa txiki bat, besteak beste, bertsolariak, holtzatik jaitsiko dira, eta ganbarako lana egiteko, gai beraren inguruan egin beharko dituzte euren zereginak, eta ganbarako lana eta gero, jakingo dugu, buruz burukora ze bi bertsolari sailkatzen diren, badaukagu tarte orain, Aimar, gogo eta apur bat egiteko, azkar doalako, eta artietan... Oso harin doaztu, esateko tarterik, igual, bukatu amarreko txikiekin, egora berdinean jarri dituzte denak, baina ondo dago, gustatu zait. Ederki janrun dira, nik uste rondarik honen amarreko txikian joan dela, lehen ariketak eskatzen zuela iruditzen zait, nunbait, elkar babestea bizi zuten egoeratik eta poetikoki ere egin zitekeela. Bigarrenean, iruditzen zait, arrazoi bat aurkitu behartzela terapia horretara zergatik joan eta Maianek ekarri du. Eta hirugarren hau banku batean jartzen zituen eta pixkat sortzaileagoa izan ziteken edo ikusten zutenaren araberako konparazioz edo haiek bizitakoak ekarriz. Filosofikoago jardun dira eta oso bi filosofo hon entzun ditugu, baina... Baina askotan izaten da, orokorrien, eta sortziko handian hasten gara, gai sozialagoekin, gai jostariagoak agian sortziko txikian, amarreko izaten da portxuet, esan duguna, filosofatzeko bestelako bizitzako gaiei buruz eta bar, baina batzutan, batak eta bestiek roles berdinak hartzen dituenean, sentsazioa daukat batzutan errezagoa dela. Gauza batzuk defendatzea besteak baino, publikoaren gustoko gai izan daitekela edo ez, eta era honetan, azkenian, elkarlan hori bakoitza beraldetik joan arren, baina sortzeko abia puntu bera. Bai, iritzietako bat bada, kontua da ez dakite sortziko handian ariketa hola izan da, amarreko txikian berriz ere ariketa modu hori ekartzea, lauago edo planoago egiten ote duen eta elkarren arteko talka nahikoa ez ote den. Hori beste iritzi bat izan daiteke, ez diot ala denik nirea, baina izan daiteke. Bai, eta hor, topatzen dabe bai, sekulako alegina eskatzen duelako, aldeko eta kontrako, eta, lekuak eta tarteak hartzie, eta gaiari erantzunak ematia, eta bar. Jendea ikusten dugu, lehen ez dizuet esan, baina 1810 lagun bildu gara, Donibane Loizuneko jaia lai frontoi ederronetan, frontoi ederra da, ezagutzen duenak badaki, olezko aulkiak eta, ez da erosuena, segurazki, ederra bai, biztarako, erosuen ez da izango, eta ez dakizue, munduaren amaiera be entzuten da, batzutan zaparradak azten die hemen, kaskoak entze ditugu eta entzuten dan zaparra die sekulako eguraldi txarra, kanpuen busti gara, bertxosale asko bustiko ziren barrura sartzean, eta hemen be hotza daukagu gaur, baina giroa berotzen ari dira bertsolariak zalantza barik, danok adi egon garalako, eta ze harin pasatu zaigun, ganbararen atarian gaude, eta ze harin pasatu dan. Bai, oso azkardoa, agian berezitasun bat gure txapelketarena bada beste final guztiak Arabakoa salbu zortzikoak direla, bai Euskal Herrikoa eta bai beste herrialdetakoa, eta bertan 6 pertsona daude. Orduan, nunbait nahi edo ez, mailan zertxo bat igolezake, nahiz eta ikusgarritasunean galdu, baina abiaduran ere arintzen du, eta egia da, ariketatik batetik bestera azkar pasatzen garela. Finala ederra, eta esaten gabiltz, onelako gazteak ikusita, eta horren beste emakume ikusita, eta gaiak zenora bidartzen duten egia esan gozatzen gabiltz. Silabako antolatzaile taldeko kidetako bat izan da, Beñat Larrori bera Xiberutarra, pastorelak eta idazten,
Aurten da kazetaria eta irratian Siberuko bostean, eta, bueno, bertsolaria ere bada, zenbate jenderen lana aipatu dugu, Aimar, eta berak kontatuko digu, Mirarirekin dago, bueno, nolakoa izan den lana orain artekoa, Mirari. Kaixo, arratsaldeon, eta bai, esan bezala hementxenago, bainat Larrorirekin, arratsaldeon, bainat. Arrestihun. Zer moduz dijoa arratsaldea, nolako saioa ikusi duzu orain arte? Abiatze zinez ederra ikusi dit, finalistak denak jakutsi die leki amesiziela, ezen dudaik alde hortaik, eta geho, ez dakit, subjektivitateik behar badut erran nula esenditu dudan, ene ustez ebai favorito zen miren artetxe oso huna atzaman dut, abiatze hortan, Aitor Zerbi oso huna atzaman dute bai, eta erraniozu lehen antako irantzu iduatek lehen finala behitu hor gaztenidaz, eta kitsusentzea dindin, mena hogei bat urte, eta atzamaiten dit oso aiza idela ebai, beste denak ebai, ordin, subjektibitatea mini batekin, erraniozu ikusiko dugula ondotik, dena miren artetxe untsa ikusten ditegun ebai. Beraz, oraindik ganbarako lana falta da, eta ikusiko da buruzburukora nortzuk pasako diren, bainat gainontzean txapelketa, zuk ligin abestu zenuen, nolako xilaba izan da aurtengoa zuretzat? Oso edizion ederra izan duzu, txilaba berezia duzu, errandizu gizadanik, ez gintintzun hor gu esatuzko izarrak erranen dizug, eta azken urte horietako txapelduna prefosta metxar zaiuz, ordin, zen agian lotxa bat, duda bat, publikoak jarraikiko dia bai ala ez, bai, publikoak jarraiki du argiki, bete izien saio edo emanaldi guziak, izan ligin Sibeuan edo bidarten kostaldian denak bete dia, publikoak jarraiki du, publikoa beho zen, egune ikusten dugu betia egindela aiza, eta nahiz eta denboa egun ezten haineder usua egitzen zaikun bezala Euskal Herriko kostaldin, bena gentiak jarraikitzen du eta bada hor xilaba builta bat erraniozu, eta proba da xilaba trempian dela, eta azken gaiza bat, ene ustez xilabak aurtenkuk, aitzinekuk ebai, hemen aurtenkuk ebai hanistarzuna jakutsi dizu, bai lurralde denetako koblakariak, bena nortarzun oroetaik ebai. Ordean, ene ustez edizion edera izan duzu. Eta xilabak zer ematen dio Ipar Euskal Herriari? Koblaikin edo bertsuaikin harreman berezi bat zeren eta txapelketak nahi ala ez, beti erraiten dugu bertsua ez dela txapelketa beha, bena txapelketan jentia zale da, ez da besterik, eta ikusten dugu hor jente hanitz jinda, eta geho euskaikin harreman berezi bat, euskalki denetaik entzuten behita xilaban, eta hor ikusten dugu denak algar kumprenitzen gela, laketzen gela, eta padabatuzu algar juntatzeko berrize. Maialen Iribarrenekin hitz egin dugu eta aipatu dugu inurri lana, eta gaur zuri ere tokatu zaizu, aritu zara bestelako lanetan. Hoi duzu, alkarte bat duzu, baduzu sustenga zale hanitz, bat duzu langile zumait, langilek lasgarriko, nahinik ezuneran langilek lasgarriko lana egiten dela, bai antolakuntzan eta bai bazter lanetan ebai, aitzinetik prestatzeko eta urte osoan, Oaiko xilabantako, geho baduzu taldekako xilaba, baduzu gaiza hanitz antolatzeko, eta koblakaiake, bertsulaiake implikatzen dira, denak, eta hori bai importanta da, uste dut, eta hori bai gue txapelketako berezitarzun bat duzu, begiatu behar dena, eta beti giro hunian aialenin. Beñat Larrori, eskerrik asko eta gozatu saioaz. Izier eta zer nahi gizaz nur nahi txapeldun izanik xilaba ederra dukezu eta memento gozo bat partekatu dikezu. Hortxe, Ilaski eta Aimar, Beñat Larroriren iritzia, eta jarraituko dugu finalaz gozatzen hemendik ere. Goko ginateke berantzuten, ez pentsa beste 10 minutu zema gauza interesgarria esan dituen, koblakarian lanari buruz, Aimar, bestak beste, subjetibitate hori bertsolaritzak badaukana. Eta zorionez, txapelketa gustatzen zaigu, txapelketan, baten batek irabazten du, eta horrek dakarren lehia hori, gustatzen zaigu jarraitzea, baina bakoitzari gustatzen zaigu geurea be, bai. Eta geuk entzun nahi duguna hotxa, eta gustatzen zaigun bertsolaria, badauka hori guztia, subjetibitatea badauka honek, danak txapelketa izan arren. Noski badaukala, eta bakotxak beria, eta denak gara eraberean aditu, baina zederra den
bersolari gazteak izanagatik ere, bueno, dioen bezala euskalki guztiak aditzea, baina kolore guztiak ere aditzea, denak berdintxu jardungo balira ere hor zerbait gaizki egiten edo bilakaera ezain sanoa denaren seinale eta sanoki dena gertatzen ari da, eta... Aniztasun hori aipatu du, eta hasieran esan dugun Aimar, arrakastatxua izan dela, bestak beste eta gauza interesgarri bat esan du Beñatek, bueno, aurreko txapelduna ez da egon. Txapeldun barik etorri da Silaba, eta alare ze erantzun izan duen. Horixe, bera, 3 pertsona zehaztuko nituzke ez daudenak, bai Odei, bai Sustrai eta bai Amets. Euren poetika edo etorria faltan bota dugu, egin batean, baina ez publikoak erantzun ez duelako, erantzun baitu eurak egon gabe ere, eta ez bertsolariak egin ez duelako, eurak egon gabe ere, orduan, ezkara gehiagi gogoratu ere, bilbidean hasieran bai, eta zalantza horiek baken euskan, antolakuntzatik ere bai noski, baina txapelketak bere bidea segitzen du, bersogintzak bere bidea segitzen du, eta gaurkoa nahiko erakusle da, nun edo zein horregonta berma daitekeela, edo mugimenduak berak berma dezakeela, eta norberaren gogoetak eta poetikak berma dezakeela plaza eder bat. Esaten dugu, Nafarroari buruz hitz egiten egon gara nien, txapelketa horietatik gatozelako, eta Bizkaiko txapelketatik gatozelako, bi txapeldunak emetik gabiltz, bebai, publikoan ikusi ditugu. 3 lurralde Ipar Euskal Herrian oso ezberdinak euren arti bebai, segurazki Aimar, eta iritsi da, txapelketa izkina guztietara bebai, ederra da, eta beharrezkoa da bebai ikusgarritasun hau ematea, ezta? Noski baietz, eta uste dute bietan eragin behar dugula, gure indarguneak ezin ditugula antzi eta bertan eragin bestela gabe ezkinak ezer, baina era berean edatzen saiatu behar gara hain erreski iritsi ez daiteken lekuetara. Ez dute erran nahi, nun dauden indarguneak, baina 3 herrialdeak dauzka bere indarguneak bertan egon gara, baina hain indargune ez diren lekuetan ere egon gara. Kostatik barnek aldera, menditik itsasora, 3 euskalki desberdin, denak zaintzeko ardura badaukagu, eta denei berdintxu proiektu hau eskaintzeko ere bai, eta lan egitearena 3 lurralde horietan, forma berdinean, aukera berdinak emateko deneri, eta dena naturalki saretu dadin. Eta lanien jarraitzeko, honek etenik ez duelako, eta aurrera pausoak egitea zema kostatzen da, Aimar bebai, baina gero atzera egiten danien pausutxu bet, ze zaila dan bebai aurrera egitea. Esaten nari garana, inflexio puntu bet, izena handi barik, aurreko txapeldunak eta barik, etorritako silaba hau, jende gazte askorekin, finalistak ere, gazteak ikusten ari gara, eta oso ondo doa, eta oso era naturalean hartze ditugu aldaketa guztiok danok, eta honek jarraitzen du, eta jarraitu behar du. Bai, eta eraberean orain aztertzen hasi gintezke barkatu, final hona doa, final txarra doa, batzuk bata esango izute, beste batzuk bestea, erabateko goirik agian ez du jo, baina final txukuna oso doa, eta kontestu hauetan tokatu ez diren 3 pertsona dauzkagu aurretik, eta ederki erantzuten ari diote, goitik berako bertsoak kantatuz, 3 silaba errimatuz, eta ohitzen gara, baina, claro, elitea oso goian da, eta hauen maila oso altua da ere, denena. Zeu silaba esaten eta silaba ikusi dugu, igual izango du zer ikusia bai, Siberua Lapurdita, Baxi Nafarroa dalako honen laburdura, baina silaba kabe badabiltz, koblakariak Beñatek esaten zuen moduan, eta, hortxe silabaka orain ze geratzen zaigun, hobeto esan da, ganbarako lana eta 6 bertsolariak, banaka etorriko dira, holtza gainera, eta, karkako lanak egin eta gero, atera beharko ditugu, ondorio guztiak, Aimar, baina, apurtxu bet, eurek etorriela joango gara esaten, ze moduzko, arratsaldea egin duten, iruditzen zait, Miren aipatzen zuen, agian Beñatek Mirenera aipatuko nukenik, Maialen bat aipatuko nuke, ikusi beharko da, Maian, eta gero guztuen arabera bai, ez da? Ez ditut pertsona asko oraindik buruz-burukotik ateratzen nik, Hori da. Hortxe. Gero azten gara nien, abertxotan ondo dabiltzelako,
batzuk leku baten, bestiek beste baten, eta ikusi beharko da ze gertatzen dan, bakarkakue betiko moduen, ariketa, beste ariketa bat da, baina ez da beste ariketa bat, bakarkakoak usten du hor, importantea izango da bakarkako eder bat ustia, bai. Hori da, eta bakarkako eder bat egiten duenak, segurazki, izango du aukera buruz buruko horretara sailkatzeko, eta Maialen Arzaiuz ikusten dugu iritsi dala, txaloak beraren zati, abertxosaleak ere jesarten diran, atxeden txiki bat hartu dugulako guztiok, Maialen prestatzen, urapur bat edan, bera hasiko dalako ganbarako lanarekin. Hemen dugu Maialen Arzaiuz. Ikusi dugu amets be, momentu baten. Gertatu. Anai arrebak egon dira, nebarrebak egon dira. Hauxe duzu, nahi duzu neurri eta doinuan, hiru bertso kantatzeko gaia. Gaur, lehen aldikotz, zure buruari aitortu diozu, ez duzula arrazoin. Gaur, lehen aldikotz, zure buruari aitortu diozu, ez duzula arrazoin. Hiru bertso, nahi duzun neurri eta doinuan. Gustatu zait, gaia, Aimar. Baineri ere. Nondik joan beharko litzateke, aguntzun eta gero, bertsolaria? Dakit, baina normalean kanpora begira jartzen gara, eta honek derrigortzen zaitu barrura begiratzeko, eta humiltasun puntu batetik, baina ez zera batekoa, lehen aldia baita, nun zergatia bakutsak edukiko du. Eta saibide desberdin ere topa ditzakegu. Hori da. Gaia zabala, gaia ederra, pentsakor, Maialen, aukerekin buruz burukorako bakarkakon bat eginda. Nik uste baiet. Esango nuke. Nik uste baiet. Hasita buka aski saio orekatu egin duela. Ariketa guztitan bere aleren bat utzi du. Oin arte txapelketan bakarka ere txukun jardun da. Orduan aukera dauzka dudari gabe. Ezteren zubin nere txokoan pasadut bizi ederra baserri on bat eraman dugu bertan ni nintzen liderra. Gure kabalta, gure baratze, ez da izan lan alferra, baina urtek orain ez dut nik kiderra, naizta nahastu izenak eta gure etxeko bazterra. Hilabetetan pentsatu izan dut, hau etzela hilabetetan pentsatu izan dut, hau etzela altzeimerra.
Askotan nere buruan izan dudan debatea, orain artean nere beldurrei itxia nien atea. Baina badakit zer datorkidan, eginda dago kaltea. Ai nere buru maitea, arren itzuli zaitea. Naiz azkenean onartu dudan, ta galdu dudan bakea. Erresagoa ez da izanen, seme alabei esatea. Erresagoa ez da izanen, seme alabei esatea. Azken aldian nere barruan sentitu dudan gudua, naiz medikuak esan aurretik ezer ez den segurua. Orain goxatu nahiko nituzke familia ingurua, disfrutatu segundua, ta bisitatu mundua. Orain aurrera egin nahi nuke, horixe dut helburua. Nere bizitza bizi nahi nuke, galdu aurretik burua. Nere bizitza bizi nahi nuke, galdu aurretik burua. Amaitu ditu lanak momentuz, Maialen Arzaiusek. Eta oso denbora gutxi hartuta lehen bertsoa kantatzeko, eta hiruak aski segidan kantatuta. 7 puntuko bertsua, eta Alzheimerra ote zuen, jabetu nahi ez zuen, ezterentzugiko handerra baten paperian jarri da. Nunbait lehen aipatu dugu gaiaren ederraz eta barrura begira jarri barko zirela, baina nunbait beste pertsonai bat sortzeko ere aukera ematen die gaiak, eta berak hori da sortu duen pertsonaia. Maialen Arzaius, Endaiarra, 35 urterekin bakarrik beterenoetako bat. Final honetan, batera kantatutakoak izango zarete zuek. Hortxe adinkide izango zarete. Eskola berean urtetan ibiliak egia erran, eta uste dute parte hartu duen txapelketa, Xilaba txapelketa guztitan finalean egona, ez dakidana da, denetan parte hartu duen, uste dut batean... Tarte batean esango nuke, utzita edo izango zaituela bertsoak, baina, bueltatuta azken aldi honetan, eta, maila erakusten, eta onerako eta txarrerako adinak ematen duen esperientzia, gero orain 20 urteko bertsolari bat etorriko zaigu, horrek dakarren indar guztiarekin bai, 20 urte izatik gauza ederra dalako, Aimar, irantzu zeure ikasle.
bai, ala izan da, pentsatzen ari nintzen irantzun zen zetorrena. Irantzu dala esan duke, bai, irantzu da. Bai, ikasle izan dakoa, eta egiarran gure biloaka sagarroitzen onena da, eta aditu dugu ze bertso eder bota ditzakeen goitik bera oso estu herrimatuta eta oso koherentziz. Bakarkako ederrak utzita dator, baita ere txapelketan egiarren 6 bertsolariek utzi dituzte bakarkako ederrak onduan ronda hau ederra izateko. Aztarneko neska gaztea irantzu iduate, eta esan duguna gutxi galtzeko eta asko irabazteko. Eta oso txukun bat egin dator. Eta doinuan, 3 bertso kantatzeko gaia. Gaur, lehen aldikotz, zure buruari aitortu diozu, ez duzula arrazoin. Gaur, lehen aldikotz, zure buruari aitortu diozu, ez duzula arrazoin. 3 bertso, nahi duzun neurri eta doinuan. Entzundu gaia, irantzuk ere, hortxe pentsatzen den ibiliko da, ze musko laburpena egingo dugu, bere jardunari buruz. Ustut Maialenekin zortzeko handian lehen ofizio izateko eta osongi karretuela lurrera eta gauza oso ederrak utzi ditu, Galdek, galerek, trebek, erberek, oso erraixa dirudi, baina ez dakit lauak segidan nola adituak nituen inoiz. Egerran, zortziko txikian ere, ez da bere fuertea agian umorea, edo berak mintzat ala adierazten du, baina estetikokin eri asko gustatzen zait bere zortziko txikiko manera. Lehen 2 puntuak eta azken 2 puntuak elkarrekin lotuta goitik berak hartzen duen martxua. Esan dugu amarreko txik, badator. Eta lekua defendatzen eta kantatzen seguru eta... Oso kantakera oso ederrekoa eta... Ian hondik heltzen dion, irantzuk. Lagun talderik ezin aurkitu, urteak ditut igaro. Tripako minak berpizten ziren, igandero ta udaro. Ezin lasaitu, ezin gozatu, urtarotikan urtaro, eta zenera bezaro, besteen iraineit jago, ibilian aiz luzaro. Ez naiz hain gaizki pentsatzen nuen, ta ala nuen nahiago. Nere barnean pentsatu arte, ez dut bizi nahi gehiago. Nere barnean pentsatu arte, ez dut bizi nahi gehiago. Etxean beti aita ta amek galdeketaren orena. Asten zuten ta pentsatzen nuen, zuek zire
irauteko gai naizena, baina gaurko beldur dena, nor bere buruarena, irauli zaigu eskema. Neroni eta nere amari, bota diot barkamena, orain hobeki ulertzen baitut, senditzen ari ziztena. Orain hobeki ulertzen baitut, senditzen ari ziztena. Beti ez dira ongi konpontzen, burua eta gorputza. Nekez daiteke indarrik gabe, norbera aurrera bultza. Ta pentsatu dut naizta zaila den, aurkitzen minen hizkuntza, joan nahi badut goruntza, beldurrak ditzadan usa, ejanen dut enaiz untxa. Nor bere akatsak onartzea da, aintzinatzearen funtsa. Beldur gehiago sortzen dit baina, eskatuko dut laguntza. Beldur gehiago sortzen dit baina, eskatuko dut laguntza. Ba, unkitu da bera eta unkitu da publikoa be bai. Urranditan sartu da, Aimar, eta ze ondo egin duen. Unkitu zara, Bortxube. Bai, unkitu naiz, ez dakit ainurra hundiak diren dena ez izanagatik ere norbere tripetatik kantatzen duena, sentitzen duena, botatzen baldin badu eta hain ongi egiten dakien batek bertxotan hori egiten duelarik, ba, olako 3 bertso ateratzen dira. Hor egon behar dalako, ariketa hori egin behar dalako, eta esan dugu lehen finala dala, irantzurentzat, 20 urte, bertxotan noiztik, noiz ezagutu zenuen, gaur amaituta silaba esango diozu, zorionak emateaz gain? Ba, mesarkada bat eta listo, beste guztia berak badaki. Zer egin duen ongita zer gaizki... Umetatik bertxotan, suposatzen dugu. Aitor badator. Bai, umetatik bertxotan bere aita ere bertxolari izan dakoa, orduan berak ere sehaskatik ia, eta oso famili kantarikoa, eta bai. Ba... Azkainekoa, Aitor, Serbier, 30 urte ere ez ditu, guztiak oso gazteak dira, baina badago alde euren artean beba, itxalo zabarra da Aitorrentzat, bere bakarkakoa arekin borobilduko du, momentuz egin beharreko lanen edo ariketen tartea. Hementxe dugu Aitor Serbier. Hauxe duzu, nahi duzu neurri eta doinuan,
hiru bertso kantatzeko gaia. Gaur, lehen aldikotz, zure buruari aitortu diozu, ez duzula arrazoin. Gaur, lehen aldikotz, zure buruari aitortu diozu, ez duzula arrazoin. Hiru bertso, nahi duzun neurri eta doinuan. Gaia oso ona, dela, iruditzen zait. Zer esan, Aitorri buruz, Aimar? Beste hautagi bat, nola da, txapelketa den lubakian meterrai eta oso saio txukuna egiten dator, ofizioak eraikitzea gustatzen zaio, zortzeko handian nabaritu diogu, berak alde batera tiratu du, Elixat besteratzi joan, bai baina, ekartzea lortu du. Irantzurekin amarrako txiki filosofiko xamar ederro bat egin dute. Zerran, bea bakarkak zer lortzen duen, otatzen eta aukerekin esati ere, noski badagola aukerekin. Lehenengo finala, berarentzat, bertxotan badabilen arren. Bai, eta ez ditu txapelketa txarrak egin aurrekoak ere. Ikuste badagoela kantakera energia eta abar askoren eraginez transmititzen errexago egiten duten bersolariak eta geixo kostatzen zaiena. Eta adibidat izan liteke, baina bertxotan ongi egiten zuen Amabi Zeuzkanetik Aitorrek. Lehen eskola frantses utxean, Euskaldunon kalterako, neri antia jarri zidaten, bota nuen hainbat malko. Gero nahi nuen gure herria, arzezatela aintzako, eta pentsatu nuen enbatan, borroka egin beharko. Enbata zikin deitzen gintuzten, hortik hainbeste urrako, ze estakuru zenbat arrazoi, ta gerorik ez biharko. Muguruzari behin entzun nion, ta ikasi ongi asko. Hemen borroka egiten dugu, arrazoia dugulako. Jakobinoek nola goigoian ezarri zuten listoia, gerora abenta batasunan, noiz nahi lokatza taroia. 6 hamarkada beteak ditut,
Borrokaren maratoia, itxaropentsu senti naiteke, orain joko dugu goia. Nik lekukoan pasa behar dut, joan da nere sasoia. Alferrik entzunen dute, gaztek nere sermoia. Erretretara heldu orduko, konturatu naiz doidoia. 11 aldiz kenduko nien, nik kidea razoia. Mila bilkura egin izan dut, batean eta bertzean. Polizi frango gure aurkata, neoiz sosik ez eltzean. Baina ikasi behar da, adin untarat eltzean, kide gazte bat jarria dago, salan nere saietxean. Eta errandit erdigunera, gatoz geundenak ertzean. Militantzian senti gaitezen gaudela gure etxean. Gure borrokak ez du balio, sekula azken beltzean. Gure burua egunez egun, zalantzan jarri ezean. Aitorren ganbarakoa be amaituta, zeiru gai ezberdin. Entzun ditugun, leku beretik abiatuta. Oso bide desberdinak, berak ere nahiko hurbiletik bizi duen errealitate batetik, urrunago joan denagatik ere adinean, baina pixkat azken puntu horrek oso ongi definitzen du Aitor bera. Tenkabe bere burua zalantzan jartzen duen pertsona eta koherentziaren borrokalari amorratu bat. Bertsolariak euren artean hitz egiten, ze momentu hori bebai ez da, askatzen danien Aimar, onerako eta txarrerako, horri izan behar zarelako apurtxue lasaia zeure buruarekin bebai ez da, asko zigortu barik, bestela ezin zara horregon. Eta ja amaitzen danien, eta iruren artien ja hitz egiten da azten dienien, ederra izaten da ikusteko. Bai, ez dakidana da ere buruxoko batean badaukazun esperantza edo asmoa edo aurrera segitzekoa, batzuk haundixiagoa dute asmota zalantza hori, eta beste batzuk txikixiagoa, orduan oraindik ez da erabat bukatu. Leian jarraituko dugu, badatorrelako Elisabet, ikusten dugu, holtzara igotzeko prestatuta, Elisabet Txandi, beste bertsolari gazte bat, 26 urte, Izpurakoa, bertso irakasle dabil. Bertso irakasle dabil, bigarren ikasturtea du aurtengoa, eta bertso irakasle dabil, eta... Lehen finala silaban, esan dugu. Horixe, bera. Hemen dugu Elisabet Etxandi. Hauxe duzu, nahi duzu neurri eta doinuan, hiru bertso kantatzeko gaia. Gaur, lehen aldikotz, zure buruari aitortu diozu, ez duzula arrazoin. Gaur, lehen aldikotz,
zure buruari aitortu diozu ez duzula arrazoin. Hiru bertso nahi duzun neurri eta doinuan. Zatzeko momentua Elisabetentzat, orain arteko lanak agur eder batekin hasi du saioa. Eta doinu hortan kantatuko du, Berkan ikuste ere bai, orain arteko txapelketako lehen fasean salbu beste fase guztietan doinu hortan ekan. Ze kantakera, ze tradizio esango nuke, lurraldean bebai, kantuarekiko ondo kantatzeari ematen zaio garrantzia bebai, eta zenbat eskertzen dan. Bai, txukun kantatzea gauza bada, eta gero kolore propio edukitzea zure ahotsak, ez? Eta berak badu, eta asko transmititzen du kantutik. Mundu honetan batzuk loian da, batzuk behiro urrean, lanean nabil enpresa untan. Pantaila bat sudujean, arrazoina dut ongi ari naiz, naiz pentsatu segurean, azken aldian sendi dezaket, bola latz bat zintzugean, informazioek elikatua, notizien laburrean, begiak ezin ditut etxinik, egia dut muturrean, naiz arrazoin dut pentsatu dudan, gezurraren apurrean, genozidio bat ere hasten da, gure begien aurrean, larai, larai, gure begien aurrean. Lehen arrazoin dut pentsatzen nuen, ta orai nabil ez baika, lauaken nabil sutsu lanean, egitekoak amaika. Egazkin gintza genozidioan, implikatu ada naita,
ene burua gogotatzen dut, ene burua gogaika, familia bat gobernuan da, ta nagusia da aita. Lelo bakarra badute hemen, sosata euskara maita. Etzazuela lauak ta bere, euskalduntasuna aipa. Euskal enpresa izan aurretik, lauak enpresa bat baita. Larai, larai, lauak enpresa bat baita. Enpresa hori gogotatzen dut, bere bulego ta parke, naizta lanean pasatu dudan, hemen horren beste tarte. Sinetxinuen bainazkenean, enuen ahazoin bate, eta gaurkoan lana utzi dut. Azkenean zebake, gerrak munduan eragina du, han hemen hainbeste kalte, eta senditut ene gainean, hainitz ardura takate. Militantzian hasi nahi nuke, borrokatzeko jotake. Mundu untako piramideak lauak bilakatu arte. Larai, larai, lauak bilakatu arte. Batxalo, zabarra da Elisabetentzat bebai. Erra, sortu duen... Bai, zoriondu dezakegu induen txapelketaren gatik. Bereziki bakarrako lan honetan herrimategian egin duen lan azpimarratuko nuke. Oso ongi hartu du publikoak bere lan guztia, eta nik uste dute ibilbide osoa txalotu zaiola. Txapelketa bikaina egin du. Ba, hortxe esaten ari gara, bai Irantzurentzat, bai Aitorrentzat, eta bai irudian ikusten ari garan Elisabet Txandirentzat, lehenengo finala dela, finaletan egotea be, hau gehitzeko da, ezta? Ez dakigu aurrera egiteko aukera nork izango duen buruz burukorako nor sailkatuko den, baina gaur esperientzia behintzat jasoko dute, ordaintzen ez dana. Eta irakaspenak hilabetetara ere etor daitezke. Eta orduan esperientzia oso importantea. Miren Artetxe, badator, roltza gainera. Miren Artetxe bertsolari oso ezaguna, 40 urterekin bakarrik
Hemen txeia veteranoen... Berak adierazi zuela leku hartuta. finalistarik zaharrena dela. Bai, berroi urterekin, miren, bueno, endaiarra, irakaslea, ikertzailea Euskal Herriko Unibertsitatean, Xilaban, Nafarrokoan eta Euskal Herriko bertsolari txapelketa nagusietan ere abestutakoa da. Hauxe duzu, nahi duzun neurri eta doinuan, 3 bertso kantatzeko gaia. Gaur, lehen aldikotz, zure buruari aitortu diozu, ez duzula arrazoin. Gaur, lehen aldikotz, zure buruari aitortu diozu, ez duzula arrazoin. 3 bertso, nahi duzun neurri eta doinuan. Entzun beharko dugu, Mirenek nondik jotzen duen, baina asko jokoan. Baina lan erdiak nik uste eginak dauzkala honezkero, ariketa hau txukun eginta nik uste aukera asko dauzkala aurrera segitzeko. Saio oso txukuna egin du Mirenek. Nik uste bai etzortzeko ondian maian erekin hasi da doinu oso eder batekin eta ateak itxi hormak bota bezalako kontrasteen bitartez zortzeko txikian bere umore ikutu adirazgarri eta ezagun hori amarreko txikian Maialenekin ere dorroga utzi nahi zutenaren paperean oso ofizio txukun eta eder bat utzi dute puntu erantzunak ez zituta ingoan momentu hontan, baina garesti nola zabaldu duen ere errima eta nik uste ariketaro goia erabat ukitu gabe agian, baina inor baino gorago kasi esango nuke eta orduan ariketa txukun bat egitan ikuste aukera asko dauzkala pasatzeko. Berriz etorri dira nigana, berriz ziegaren erdira. Plafoin grisean ikus dezaket, neoi zarbaten dirdira. Berriz dardarak etorri zaizkit, oroitzapenen arira. Eta berriro sendi dezaket, nere buruaz gupida. Barruan dauka talde egiteko ieserako desira, baina tipo bat tortura tresnak ongi zorrozten ari da. Tan izangoak pixa usainez elektrodoei begira. Tan izangoak pixa usainez elektrodoei begira.
Ideia finko ta irmoekin, sartu nintzen borrokara. Hasieratik naiz izan nuen, beti torturen ikara. Oituak ginen, trebatu ginen, irauteko teknikara. Baina sartua nago jadanik, gaur egiazko ziegara. Ta dagoeneko onar dezadan, ezin dut gehiago jada. Pentsatzen nuen, sinesten nuen, ta uste nuen kontrara. Borrokan iraun dezadan bide, bakarra etxitzea da. Borrokan iraun dezadan bide, bakarra etxitzea da. Txikitu naute, suntsitu naute, ta hautsi naute zeharo. Baina barnean ukitu gabe, badago zerbait gehiago. Azkenerako sentitzen nintzen gorputzez kanpo arraro. Ez ziren nire gorputzatalak ez beso eta ez zango. Beste numaiten arnasten nuen biriketatik arago. Baina etxi dut bukatu dute talan saioa akabo. Ez dut erabat sinesten baina oraindik bizirik nago. Ez dut erabat sinesten baina oraindik bizirik nago. Bamirenen bakarkakoa izan hori. Bai, eta publikoak nola hartu duen gora ipatuko nuke. Nonbait, bukaerak errepika daukanean oraindik errepika hasi gabe atxalotzen hasten baldin bazaizu zerbaiten seinale bada. Eta... Nagro betikoa ze irudi, ze pelikula sortzen duen. Bai, gustatu zaizkit bere bi irudi eta usaindu ere egin dugu. Bukaera batean pixa usainez, zangoak dardarka, eta dardar hori nola irudikatu digun, neoizko argiaren dirdira eta gero bere dardara biak segidan jarriz, bai, ikusteko moduko bakarkako. Gorputzatalak bai, bata bestearen atzien, bueno, zaila egiteko, ariketa, egin du. Eta azken bertsolaria falta zaigu, ganbarara dator Maiane Txoperena. Bueno, kazetaria irakurtzen dizkiegu kronikak, irakurtzen dizkiegu liburuak beba, idazlea beba da, bertsolaria, 31 urte, endaiarra. Eta esaten gabiltzena, Aimar, gaztea eta ganorazkuek, hemen horrelako pare bat badauz, Bai, bai. Biakak ongi esentatu, boltzan azpare.
Hemen dugu Maiane Txoperena. Hauxe duzu, nahi duzun neurri eta doinuan, 3 bertso kantatzeko gaia. Gaur, lehen aldikotz, zure buruari aitortu diozu, ez duzula arrazoin. Gaur, lehen aldikotz, zure buruari aitortu diozu, ez duzula arrazoin. 3 bertso, nahi duzun neurri eta doinuan. Maian eren ikuspegia izango da azkena, eta esaten gabiltzena, momentu horretatik eta zehaldi honetatik abiatuta, zeharik eta ezberdinak entzuten ari garen. Maiane buruz burukora sailkatzeko, nola ikusten duzu? Aukerekin uste dut baietz, inbarko duela ere, baina utzi dizkigu bakarkako ale ederrak bere doinu propioa ere ekarri du, eta lortzen du lan ederrak egiten aire hortatik, eta gure aipatuko nuke bere zortzeko handiko ariketa Mirenekin egin duena. Beti aritzen naiz pozik, beti dantzan ta kantari, gure etxeko txokoan daude jostailu ugari. Baina bete beharretan, gero izaten naiz nagi. 5 urte bakarrik ditut, ez alduzuen abari. Logelan geunden gubiok, ta ari ginen jostari. Ustetan nintzela ona, ustetan nintzela handi. Ustetan nintzela ona, ustetan nintzela handi. Zaflako bat eman diot, nere anaia txikiari. Anaiaren aurpegian nagusitu da ikara, negarrez hasi da eta eskutan dauka dardara. Gu normalean gustora, jostetan egoten gara, baina ama iritsi da, bapatea
Nifar gaizto horrek aisalatzen behar bada, gaurko hontan arrazoia nere anaiarena da. Amatxok abiatu du nere aurkako boikota, errandit bazkaritako gaur izanen duzu zopa, horrela doa zigorra eta zigorraren soka, beraz marmarka hasi naiz, bueltaka dabil errota. Ia jostailu guztiak lurrerantza ditut bota, ados irabazi duzu anaia gaurko borroka, ados irabazi duzu anaia gaurko borroka, baina hau josteta baitzen ez du hainbertze inporta. Bortxe Txalo Zaparrada eta bertsolarien zereginak amaituta momentuz. Eta seigarren bide desberdin bat, eta makro batzuk ere aditu ditugu, eta mikrora maien exaflasteko batera, eta gertakari txikiek daukaten indarretik, ez? Eta lan polita indo. Bortxe bertsolariak eta buruz burukora ze bertsolari sailkatuko den jakingo dugu berehala. Bueno, giroa berotu da bertsoei daukienez, giro hotzarekin gaudelako hemen. Ez du lataketa guztien, Nabil? Bai, urtarrila eta ezkerpareta bat, holaxe da. Holaxe izaten da. Bueno, Xilaba, urtarrilaren 31. iritsita, urtarrileko azken egunean, iritsi da Ipar Euskal Herriko bertsolari txapelketaren finalaren eguna handia, eta esaten gabiltz, eta hasieran iragarri dugu Apurtxu eta Aimar, 6 finalista hauek ikusita, bueno, gauzak onelako zer esparo genuela bai, parekotasuna, batzuk hobeto agian beste batzuk baina final txukuna eta eusten bertsolari guztiek bakoitza bere lekutik. Eritzait errexantzen baten, ze biko izango den aurrera edo sartuko den aburuz burukoan, ez dakit zaleak argiago edukiko duen, ez dakit epaileek argiago edukiko duten, baina mendik berso aztertzen dugun bitartean, ez zaigu oso erresa antzematen ze bi pasako diren. Gerta daiteke puntu buelta txikian egotea, nahiz eta epaile asko dagon, ikusiko. 6 izanki 5 erratea ere alperrik da, nik uste, orduan pantailan ikusten dugun biak izan daitezke, baina beste pare bat izen ere otako nituzke. Hementxe bertsolariak gebre albotik badatoz bai. Bai.
Arratsalde on guztioi, larun bat euritxu honek Silabako finalaren egun ekarri digu, urtarrilaren 31. Silaba bertsolari txapelketako finala jokatzen ari da Donibane Loitzuneko jaialai frontoi eder eta hotz honetan zuzenean emankizuna jarraitzeko aukera izan dugu. Orain Euskal Telebistako lehenengo kateko ikusentzulei agurra ere eskaini, besteak beste, buruz burukoaren atarian gaude, 6 bertsolari, holtzan ikusten dituzuen 6 bertsolari hauek iritsi dira, Silabako finalera 24 bertsolari abiatu ziren azaroan, Aimar Karrikaze moduz, arratsaldeon. Arratsaldeon. Eta ikusten ari gara, bost emakume eta mutil batez osatutako finala geratu zaigu. Hortxe ikusten ari gara finalistek orain arte egindako lanaren jarraipena egiten egon gara. Ganbarakotik gatoz, eta orain buruz burukora zeintzuk ez elkatuko diren, jakiteko unea da. Ze moduzko finala doa, Aimar? Frontoi Alepo eta saio txukuna ikusten ari gara, eta oso konten gaude, eta ale batzuekin unkitu ere egin gara, beraz ez dakit askoz gehiago eskatzen altzaion finalari. Apurtxu bet esan dugu, eta saioan zehar esaten egon gara, baina labur bilduko dugu, badala apurtxu bet inflexio puntu bat Silabari dagokionean, finalista asko lehenengo aldiz finalera sailkatu direnak, jende gaztea, bertsolari gazteak ikusten ditugu, 10 saio izan dira Silaban finalera iritsi aurretik, jende askok jarraitu du txapelketa, eta esaten gabiltz, loraldi antzeko bat edo ezote dagoen Ipar Euskal Herrian bertsolaritzari dagokionez bai? Bai, makina aspalditik da bildanean, eta bere fruituak poliki ematen ditu, eta ez dira ere portxaz bapatean ikusi beharrik, baina badatoz bertsolariak badatoz, jendea hurbiltzen da bertso saioetara, eta oso pozgarria da. Emakumezko dazkagu gainera holtzan, oso naturalki gertatu da aldaketa hori, alduntzean eta saretzan indarra handia eginda bertso eskoletan eta feminismotik ere bai, eta orduan oso irudi polita da gaurkoan daukaguna holtza gainean, eta oso bertso maila ona ere badaukagula esan dezaket. Xiberoa, Lapurdi eta Baxena Farrako bertsolari txapelketa, 2026 txapela ikusten ari gara, txapela bakarra, 6 buru. Eta txapela jazteko Maialen Iribarrenek izango du, hori, badabil bera irakasle lanetan, ibili da bera Bolondrez, bertsolarien lagunak elkartean, badago jende askoren lanari eskarrak emateko tartea bai gaurkoan, ez da, Aimar? Bai, noski baietz, berak azpimarratu du inurri lanean aritutako guzti hoien ordezkari izango dela, eta bereziki goraipatzen duena da bertso eskola ze arnaz den euskararentzako ikastola guztietan, eta horren ordezkari bera izango da, eta uste dut oso ongi ordezkatzen gaituela bertako asko. Maialen Arzailuz, Irantzu Iroate, Aitor Zerbier, Elisabet Etxandia, Miren Artetxe eta Maiane Txoperena, hortxe oholtzan, eta berehala buruz burukoa jokatuko duten, eta beraz, txapel hori gertuago izango duten, 2 bertsolariak nortzuk izango diren jakingo dugu, hausartuko gara, Aimar, zeo zer esaten, orain arte ikusitakoa eta gero? Ez dago erresa, hausartuko nintzak eta gaur presnetorren hausartzera, baina ez dago bat ere erresa asmatzen, eta 6 bertsolaritatik 5 esateko uste dute alperri dela, baten bat erratia. Zaila dago, oso zaila dago, uste dute puntuetan ere gero ikusiko dela, ez du xamar egon direla kontuak. Zehaskako irakaslea da, Maialen Iribarren esan dugu, bertso eskolen bultzatzailea ere izan dakoa, eta portxuet esaten egon gara bai bertsolaritzak ze garrantzia duten honetan guztian, ze garrantzia duen honetan guztian, ikusgarritasuna ematen hizkuntzari, ikusgarritasuna ematen, gure kulturari, ikusgarritasuna ematen transmisio lan hori datorkigunari eta datozenei bebai bertsolaritzaren lana ikaragarria da, horren adibide, besteak beste, Silabak 10 saio izan ditu, eta Ipar Euskal Herri osoan, 3 lurraldetan zehar ibili zarete, Aimar, eta horrek dakarren
ikusgarritasun hori edo zentroan jartzea behintzat egiten dan jardun hau. Bai, bertso eskolaretara tiratuta adibidez, esan dezake, euskalduna dena artistikoki garatzen duela eta kontzientzia mailan, eta euskal hiztunik etxean espaldin badaukazu ahaldundu egiten zaituela bertso eskolak edo bertsoak berak. Eta gero bai txapelketa gailurra da, eta orain aipatu duana kanpo basea, eta gailur hortan badagokigu eragitea 3 herrialdeetan, 3 erdialden ordezkari da Xilaba, eta benetan ederra da eta gustagarri da, bertako kolore anitz horrekin, irudi hortan ikus dezakegun kolore zertzela da guzti horiek badauzkagu bertan, eta benetan ederra da oraindik pena den arren, oraindik Euskal Herriratuak ere asko ez egotea, eta orduan hor daukagu oraindik margen izugarri bat erakusleio izateko, ez? Eta bueno, hori poliki ere etortzen da esaten dugu, eta tantaka, emaitzak etorriko dira, eta segiko dugu denok batera lanean, inurri lanean aldegia Maialen. Hori da, eta jende gaztea eta bertsolari gazteak holtza gaina, baina ikusten ari gara publikoan ere, zenba jende gazte dagoen eta ikaragarri ederra da ikusten ari garen irudia. Bideek bidea. Bideek bidea, eta batzuen eztarria orain korapilatu xamarra egongo da, ea gai emailearen ez dago nala, papera ikusten dugu, eta ea ze bi zen kartzen dizkioten paperean. Aritz Bidegain, aritu da gai jartzaile lanetan, Amaia Kastoren erekin hizketan entzuten dugu. Bertsolarien lagunak elkarteko lehendakari ere bada bide batez. Una beraz, nor diren, buruz burukora sailkatu diren bi bertsolariak, ordena alfabetikoan. Maialen Arzalluz, Antia. Maialen Arzalluz. Maiane Txoperena. Upa! Maialen Arzalluz eta Maiane Txoperena izango dira buruz burura sailkatu diren bi bertsolariak. Eta hor besarka da. Ikusi beharko dugu, gero beti esaten duguna, puntuei dagokienez eta ze alde egongo dan, alde oso txikiak egongo direlako seguru. Eta hasiko gara buruz buruko jardunarekin. 6 puntuko motzean eta 8ko txikian arituko dira binaka. Eskolako lagunak zirezte. Ikasturte honetan, igerilekura joaiten zirezten lehen aldia duzue. Aldageletan, ondoan biluzi zirezte. Elkarren gorputzari begira jarri zirezte. Maialen hasita, 3 bertso 6ko motzean. Eskolako lagunak dira Maialen eta Maiane. Ikasturte honetan, igerilekura joaiten diren lehen aldia dute. Aldageletan ondoan biluzi dira. Elkarren gorputzari begira jarri dira. Maialen hasita, 3 bertso 6ko motzean. Gure gorputzaren mira, galdutako perspektiba, usu zalantzak etortzen dira, ispilu erdira, jarri naiz zuri begira, eta egia hori da. Zure titiak nereak baino politago dira,
zure titiak nereak baino politago dira. Nerekin aldagelara, gustura etorri zara, baina agian aldatu behar duzu begirada, nik ere zurea ara, ongi ikusi dut jada, aldi berean berdinak eta desberdinak gara, aldi berean berdinak eta desberdinak gara. Hori dute erakusten, baina eskemak zaizkit hausten, ideia hoiek nere barruan joan dira zapuzten, etzazu segi ikusten, maian ez dizut uzten, ispilu aurrean ere ezpanaiz gustora biluzten, ispilu aurrean ere ezpanaiz gustora biluzten. Ba hori da kriston kaka, beraz ideia aparta, nere amatxok dioni behintzat, naizela aparta, begirazazu araka, hango emakumeranzka, ikusi alduzu alualdean hile pixkat dauka, ikusi alduzu alualdean hile pixkat dauka. Baitan nastu dit sabela, barrua daukat goibela, gu ere zartzen joanen gara, noizbait dena dela, nik gorputza dut kartzela, ta entzun nahi dudan bezela, arren mailan esan zaidazu polita naizela, arren mailan esan zaidazu polita naizela. Ari gaitezen elekan, ona da alakoetan, bai gorputza polita duzu, ta diot benetan, ez zaitez sartu penetan, ari gaitezen jostetan, gure gorputzez goza dezagun bederen uretan, gure gorputzez goza dezagun
bederen uretan. Basi zaigo buruz-buruko Aimar. Bai, eta teknikoki zailena den ariketa hontan oso ongi jardun dira Maialen bere konplexuetatik eta Maiane oso... Hautetsiak zirezte. Gaur, zuen herriko plazan, libertimendua da. Arranguraturik jarri zirezte harmailetan. Madiane asita, Iruna Bertso, 8 tipian. Hautetsiak dira Maialen eta Madiane. Gaur, haien herriko plazan, libertimendua da. Arranguraturik jarri dira harmailetan. Madiane asita, Iruna Bertso, 8 tipian. Ironiak hartu du beranzko malda, ezin diogu jarri guk jadanik galga. Hainbertze elementu dute kirriston salda, ez dut ongi ulertu guri buruz alda. Ez dut ongi ulertu, guri buruz alda. Aginduak botatzen ditugu herrira, ta herria atera da, gaur plaza erdira. Agintzen duenaren patua hori da, bai zure pizinaz mintzatuko dira, bai zure pizinaz mintzatuko dira. Nere pizina ipatu dute orduan baina ez da ustela eta nago lasai. Eskuindarta frantsesa naizelako alai, ironiaz diote gora EH bai, ironiaz diote gora EH bai. Ta hori badiote, beraientzat kalte, pentsa ze ironia eta ze debate, naiz ta gu kritikatu naiz beldur bate, laister ni izanen naiz herriko alkate, laister ni izanen naiz herriko alkate. Obe neri ematen dit jada nagia, hauek egin dizute kriston oparia. Beraz zorion duzuk hor bersolaria, gainera gero dute berso bazkaria, gainera gero dute berso bazkaria. Gu ere joanen gara, bazkari hortara eta eginen dugu irrita algara. Urtean behin atera oi dira plazara, ta gu urte osoan libertitzen gara, ta gu urte osoan libertitzen gara.
Bertara joitzea galde eginen dizut, eta istante Maialenen bakarkako lana entzunen dugu. Bertsolariak elkar ongi hartuta, elkarri laguntzen, Maiane ganbarara doa, Maialenekin geratuko gara, buruz buruko txukuna. Bai, txukuna doa, eta menez daukagu ia denborarik hitz egiteko, ze azkar emate dituzte buruz burukora pasa direnen izenak, kateatzen dituzte ariketak azkar xamar, eta tarte gutxi daukagu ezerra aipatzeko, baina mainontziko ariketa ederra iruditu zait, eta txikikoari pixkat falta izan zaiola, edo lehertzia behintzati bat falta zaiola, ez da, baina Maialenek ederki borobildu du, gu urte oso libertitzen gara erranez. Beraz, ongi, azken ganbarakoa, 3 bertso bakotxak, eta ea, ez dakit nola dauden kontuak erran epailen paperetan. Silabaren finala ikusten ari gara, Siberua, Lapurdi, eta Baxenafarrako bertsolari txapelketako finala. Egun hotza egokitu zaigu urtarrila eta euri zaparradak, ez da izan errezabez Donibane Loizuneko jaialai honetara sartzea guztiok hilarandiak izan dira eta sekulako eguraldi txarrari aurre eginda. Hemen bildu diran 1.810 lagunak eta erakusle, Aimar besteak beste, jendeak gogotxu egon dela iparraldean bebai bertso ez gozatzeko. Bai, oso balantze positiboa da ateratzen duguna, eta ikustea besterik ez dago Donibane Loizuneko jaialai, jendez mukuru betea eta herrialde guztietako bertso zalez gainera. Txapelduna, nor izango den jakiteko momentua gero hurbilago daukagu? Hauxe duzu, nahi duzun neurri eta doinuan, 3 bertso kantatzeko gaia. ADN frogaren emaitzak iritsi dira. Emaitza argia da. ADN frogaren emaitzak iritsi dira. Emaitza argia da. 3 bertso nahi duzun neurri eta doinuan. Gaia entzun da, Aimar. Zer aipatu beharko luke bertsolariak edo nondik abiatu beharko litzateke? ADN-az jardun behar dela argi da, eta bereaz edo beste batenaz jardun beharko du, eta argia dagoen zer den argi, esan beharko digure bai. Baite laburra baino nahiko zehatza bada, eta argi dagoen hori zehazten nik uste desberdindu daitezkela bibideak. Maialen Arzailuz eta Maian Etxoperena izango dira edo bat edo beste txapela jantziko dutenak. Hasierako agurretik esan dute zertara datu zen. Egia da biek adierazi dutela argita garbi, haien lehen aurreko bukaeretan zertara zeto zen, eta nunbait intentzioak bide hartu du, eta gertatu da momentuz bilatzen zutena buruz burukoan sartzia, eta orain bien artean besterik ez dago. Aspaldidanik nuen barruan nonbait galdera ikurra ADN-a atera nuen etzen izan hain xamurra eta ondoren zai egon banaiz, denbora etzen laburra, eta
naizela haien aurra, egia esan horixe nuen, barru-barruan beldurra, nola bizitza oso-osoan esan didaten gezurra, nola bizitza oso-osoan esan didaten gezurra. Nere ama da izan nezaken ederrena ta onena, ta aitak berriz egiari zor, bizitzan eman dit dena. Baina puskatu zaizkit barruan, nituen mila eskema, kito bukatu da tema, argitu dugu dilema. Egia esan nere barruan, hau da mina, hau da pena, mediku batek baieztatzea, kanpotik entzun nuena. Mediku batek baieztatzea, kanpotik entzun nuena. Paperak argi baieztatzen du, herriak noizbait esana, ta ezin nuen argitu gabe, utzi barreneko zama, alata guztiz kendu nahi diot, pisua edota drama, bai ikur beltz bat darama, ene maialen lastana, ze axola du utzi atzean, ez nahastu iragana, neretzat beti izango dira nere aita eta ama, neretzat beti izango dira nere aita eta ama. Ba, Maialen Arsarius, jendea agurtzen, jenderen txalo zaparradaren artean, zarik eta ederra egin duen. Zarik eta ederra, ederki kokatu du,
Ongi eraman du, bigarren bertsoa eta ederki borobildua. Nunbaite 3 puntu luze, 2 motz eta 2 luze bukaeran, nunbaite erdiko 2 motzak zail txamarrak elkarrekin arilkatzen eta trampolin gisa baliatu beharra, lehen ganbarakoan ere struktura berdina baliatu du eta lan borobil bat egin du, bai. Irudi hori orain ez da, putz hori, ze pisu, garaitik enduta. Maialenek indu egin bartzuena eta hasita buka, hasieratik esan dugun bezala, ez daki bertso txarrik botatzen eta gaur txarrik ez du bota. Maialen Arzailuz, eta ia gauzak nola doa zen Maiane Txoperenaren ganbarakoa entzun behar dugu, baina aukera askorekin, bat edo beste izango dalako, txapela jartzeko eta Xilabak txapeldun berria izango du, bai ala bai, hori bai. Bai ala bai, aldez aurretik bagenekien, baina 2 buru besterik ez dazka orain. Iritsi da Maiane. Bien daiar buruz burukoan Maiane Txoperena, 2 kazetari buruz burukoan eta Maialen Arzailuz, ia Maianek. Zer dioskun? Hemen dugu kantatzeko prest, Maiane Txoperena. Hauxe duzu, nahi duzun neurri eta doinuan, 3 bertso kantatzeko gaia. ADN frogaren emaitzak iritsi dira. Emaitza argia da. ADN frogaren emaitzak iritsi dira. Emaitza argia da. 3 bertso nahi duzun neurri eta doinuan. Azken alegina, Maian erentzat ere. Bai. Behar ditu beste 3 bertsoan. Lehenik Afrika hartu omen zuten, irudikatu eszena, Nafarroara joan ziren gero, ala segituz eskema. Ezkerti harta euskaltzalei jarri zieten kondena, eta oraindik bizirik daude, berez hori da aldi berean sentitzen ditut, poza, tristura eta pena, ADN-a aurkitu dute, gure birraita txirena, 36. urtean, Anzturan utzi zutena, Anzturan utzi zutena.
Auzolanean abiatu zen, baina gure abentura. Ta arantzadi hor izan genuen, beti eskutik eskura. Arkeologia mundu bat baita, sortzen duen alilura. Eta eskerrak eman dizkiet, eta gainera gustura. Gu bezalako batzuengatik, ez dagolako aztura, baina oraindik martxan dauzkate, kartzela eta tortura. Ai birraitatxi hila baitago, ta bizirik diktadura. Ta bizirik diktadura. Bere herrian jada prest dauka, beretzako hilobia. Eta beharrik gure mentura, ez dugula hil zoria. Jarriko dugu harri eder bat, badugu kategoria. Berso batekin eta airera, joanen baita xoria. Guk badakigu haiek ez dute, inoiz eginen ongia, baina alere segiko dugu, hau da egungo ogia. Duintasunez manten dezagun, Arbasoen memoria. Arbasoen memoria. Bai, martxaloka. Bai, zure egin naiz eta zaila behar du zure ariketarik onena eguneko azkena izatea eta txapelketako azkena ere igual ausartzen naiz esaten. Bai, maitu dituzte lanak eta Maialen Arzailuz edo Mariane Txoperena izango da txapela jantziko duen bertsolaria. Bortxe aritz bidegain agurtzen, esan dugu bera dela... Uste dute gai oso txukunak aditu ditugula gaur eta txapelketa guztian zehar beraz zorionak gai egile eta de guztiari. Gai emaile lanetan ibili da eta esan diguztu du bai bertsularien elkarteko lehendakari badabilela. Amaiak hartuko du lekukoa orain. Mil esker aritz eta nola ez, mil esker sei bertsolariai ere.
Emaitza ukan bitartean, sari banaketan parte hartuko duten guziei oholtzara jiteko prestatzea galdegiten diet. Txapelketa hau ezinezkoa ziteken hemen gauden guzioi parte hartzerik eta lankidetzarik gabe. Lehenik, mil esker bertsolariei, hemen daudenei eta gaineratiko saioetan parte hartu duten guziei. Mil esker ere epaileei, idazkari eta gai jartzailei ere txapelketan zehar egindako lan guziaren gatik. Mil esker, bihotz-bihotzez, musutruk aritu zantzisten bolondresei, saioetako gelak lotzen lagundu gartu zuen guziei, baita egi guzietako ikastola eta elkartei ere, saio bakoitzaren ondotik eskaini dizkigu zuen trago eta talogosoen gatik. Esker beroenak, gure bidearen geldialdi izan diren egiei, bihotzonez haien gelak eta baliabideak gure esku utzirik. Ala nola, Bidarte, Domintxine, Ainoa, Ligi, Aieja, Muskildi, Hiriburu, Baigorri, Bardoze eta Donibane Loizuneko egiei. Mil esker bestalde, Xilaba xapelketa babestu duten erakunde laguntzaileei, Euskal Hirigune Elkargoa, Euskararen erakunde publikoa, Pirineo Atlantikoetako departamendua eta Laboral Kutxa. Mil esker Xilabaren oihartzuna zabaltzen lagundu duzuen edabideek guziei. Azkenik, mil esker bertsozale elkarteko bazkideoi, mila goraintzi, gaurkoa bezalako ekitaldiak posible egiten dituzuelako. Zuri, entzule, zuregatik eta zuretzat ari gira. Mil esker. Eskerrak emateko tarte ere hartu dugu esandakoa jende asko dagoelako, eskertzeko honelako txapelketa baten atzien zema jende, ezta? Bai, eta zere mailak ere horren araberakoak izango dira, nunbaite keinuz betea datorre sari emailean zerrenda, eta guzti lagundu, proiektua lagundu duten guztiak eskertzeko modu bat ere bada. Puntu guztiak biltzeko momentua izango da, eta bere egingo dugu, emakume hau, Maialen Arzailuz edo Maiean Etxoperena den txapela jantzeko duena. Hortxe ikusten dugu, Euskal Herriko bertsolari txapelduna atxeden txiki hartzen abia diegongo zien orain arte eta Xilabak esan dugu, txapeldun berria izango duela, besteak beste, bertsolari berriek ere parte hartu dute, bertsolari esanguratsuek ez dute txapelketa honetan parte hartu. Ez dugu aipatu Aimar, baina garrantzitsua da txapelketa nagusia Euskal Herrikoa 2026an izango dela, urte amaieran ateioka dator, eta horrek ere, baldintzatzen ditu herrialdeetako txapelketak besteak beste, Arabakoa hasiko zaigu berehala bai. Horitxo bera eta horritxiko dira zerrendak, eta guretik bost bertsolari sailkatuko dira, orduan gazitik ere izango da gaur batentzako, baina beste bostak barruan daude. Euskal Herriko txapelketa nagusian kantatzeko aukera izango dute, eta esaten gabiltzena bat kanpuen, baina beste guztientzat ze opari, ikusita, batzuk bertsolari ezagunak dira, baina ikusita ze gaztetasun eta nola datorren. Eta ala behar du, eta nola datorzen etorri baldin badira geratzeko etorri dira, eta segurazki lehen Euskal Herriko izango dute batzuk, baina dut uste denek azkena izango dutenik. Basabiltz, esan dugu, bestak beste, irantzun irakasle ere basarala, Basabiltz gazteekin, nola dago? Gogoa, gozea, nola dago arrobia? Poliki, eta bakoitzak bere prozesua dauka, eta batzuena hasieratik igertzen da, nunbait olako leku batera iritsi daitezkeela, eta beste batzuena oharkabean 10 urtetara iristen da, baina lanaren eta gaitasunen eta nahien eta kasualidade askoren ondorio bat bada, eta harribitxiak badauzkagu dudarik gabe, baina denak baititu berdin, eta agian batzuk horregongo dira, beste batzuk argazkiak hartzen, beste batzuk aulkiak hartzen, eta beste batzuk
ez zain gertu mundutik. Maialen Iribarren izango da txapela jantziko diona irabazleari, lehen berarekin hitz egiteko aukera ere izan dugu, sehaskako irakasle izan da bera, bertso eskolen bultzatzaile eta sortzaileetako bat, eta esaten zuen berak, ez da, lan handia izan dela, esku txikiak izan direla, eta lan asko egin dela pausuz pausu, jende askoren borondate honenarekin, eta onaino iritsita berarentzat be, dinot egindako lana atzera begiratuta, postekoa izango dela. Oso pozik hartu zuen nunbait beregana joatia, eta lehen ere adierazi digun bezala, azken bi asteak ere pixat pizu ere egin zaizkio, hainbeste elkarrezketan nola erantzun behar izan dituen, baina bai inurri lan hortan aritu diren guztien bozera maile izango dela ere adierazi du, nunbait karga pixkat partekatuta eta herrigintza zer den ederki adierazita, eta oraindik ere bertsoari dion kariñoa eta maitasuna argi utziz, eta esanez bertso eskola dela euskeraren arnaz guneetako bat. Zalantza barik, hizkuntza bultzatzen esan dugu, bestak beste ikastolen lana ere bada, lurraldean egiten duten lana ezinbestekoa da. Horrela hasi dugulako txapelketa bebai, sortziko handian lehenengo gaia hori da, entzun duguna, euskaltzaletasunaren inguruko gogo eta egin dute. Besaten gabiltzena, Imar ikusgarritasun askoz gutxiago dauka, hizkuntza ez da ofiziala, ikasleak izan dira guztiak hauek ere ikastolakoak, eta gero iristen da momentu bat euren ikasketetan basoaren kontua egunotan daukagun albistea da, basoa euskeraz ezin egin, badaude traba batzuk, leku batzutan askoz trabago direnak. Bai, gurean esan dituzunak badira eta beste batzuk ere egongo dira, baina era berean lehenarri bitxi ezari ginen, argi izpi ez jardungo gara orain, eta badaude ere bai, eta orduan komunitatetik egingo da aurrera, eta orduan olako proiektuen bitarte aintzinatzen da gure herria, orduan horri utzi behar diogu eta lanean segi. Berehala ikusiko dugu, bat edo beste, ikusi beharko dugu, eta gero beti esaten duguna, ez da, ikusi beharko da zetarterekin sailkatu diren bertsolariak buruz durukora bebai, leia ikusi dugulako gaur, eta amaiera ederra izan da, Xilabarentzat. Amaiera ederra izan da, bi bakarkako ederrekin bukatu dugu Xilaba, eta 2 urte edo 4 urte barru beste aukera bat izango dute denek, eta 3. arentzako izango da gazi gozoa agian, eta esan duen bezala 6. arentzako, baina bestela nik uste gehienak horre ospatzeko arrazoi eta itzakietan daudela. Isiltasun egiten danien denok eratzen garelako, badator, eta sintonia azten danien barriro hitz egiteko tarte hartuko dugu. Zenbaki horiek biltzen eta zenbatzen ibiliko gara, sari emaleak esan duzu, keinu bat apurbet zer izango dugu, 2026 honetan bebai, zenbat jende dagoen lanien, bakoitza bere esparrutik euskararen alde, gure herriaren, gure hizkuntzaren alde. Bai, aekareko ordezkari, izango dugu intzoliden kulturgintzako ordezkari bezala Maili Zubeldia, Ibain Iturbide izango dugu Sarako ikastolaren izenean, bertsolarien lagunak elkartearen izenean Mari Carmen Albizu izango da, Euskal Herriko bertso elkartearen izenean Ekaitz Elorriaga izango da, eta gero lehenari bisari emango zaizkio, hainbestetan aipatu dugun Maialen Iribarrenek emango dio txapela, eta bertso eskolakoen ikasleen izenean Pagoa Bidartek emango dio makila. Orain bai, unea itxaroten egon garan unera iritsi gara. Eskuen artean dut gaurko emaitza. 1122 punturekin gaurko txapelduna Maiane Txoperena Iribarren. Txapeldun Maiane Txoperena zebesarka da miren artetxerekin, lehenengo lekuan 1122 punturekin. Zera Imar? Ospatzera, Juan Marko gara. Txalo zanbarra da. Zorionak Maiane. Ze irudi ederra, ze irribarre. Badauka txapeldun barria Xilabak jende astutik,
Bertxozaleak zutik, txaloka maian etxoperen Daierro 31 urte, berak jantziko du Silabako txapela bera da, txapeldun berria. Bigarren, 1106,5 punturekin, Maialen Arzaiuz Antia. Maialen Arzaiuz final ederra eginda, gaur bertso ederrak. Berriz ere burukoraino eta muturreraino eta bikain Maialen. Zorionak, bioi. Hirugarren, 684,5 punturekin, Miren Artetxe Sarasola. Miren Artetxe hirugarren lekuan esaten egon gara, guretzat buruz burukorako hautagai ere bazen, nik asko gozatu dut Mirenekin. Gutxi edo gehiago hiruak genezkan eta ez dakit gero atera barko dira kontuak, baina hau baino ederragorik ez dakit dagon. Jendea zutik hartzia, zutxalotzen, zure lana, zure bidea. Zorionak, Miren. Laugarren, 682 punturekin, Aitor Zerbier Etxesuri. Aitor Zerbier laugarren eta iaia berdinduta Mirenekin, horrela gongo dira ganak, seguru. Pozik, Aitor ben. Txapelketa ederra egin du berak ere. Eta finala ere. Bosgarren, 664 punturekin, Irantzu Idoate Funosaz. Irantzu Idoate bosgarren, akats txiki bat egongo da puntuetan. Eta Euskal Herriko txartela sakelean. Ze ondo. Merezita. Eta seigarren, 602,5 punturekin, 606,5 punturekin, Elisabet Etxandi Goienetxe. Elisabet Etxandia seigarren lekuan. Eta esaten ari garena, sentsazio gazdigoz hori berarentzat, baina Emaitzak emanik, final ona egin dabe bai. Zaiogun sari banaketari. Bertsoaren bidea, Euskararen bidea da. Gora aipatzen dugu bide horiek urratzen aekak egin duen lana. Aurten, kojikak atarratzen hasiko du bere bidea. Aekaren izenean, Ihintz Olidenek Elisabet Etxandiri emanen dio idokik eskainitako saskia. Pare bat hilabetetan, nabiatuko zaigu korrika, atarratzen izango da hori, martxoaren 19an, 29an amaituko da Bilbon, eta korrika jarriko gaitu, korrikak, aurten. Bai, eta aurrekoan haietako bat aditzen nuen irratian eta ikasle goraka da izugarria nabaritu dutela azken urteetan, baina baliabideak eskasak dituztela oraindik ere, eta nonbait korrika ere, horretaran lagundu dezala korrikak. Besarka da horiek esaten gabi, eltzau... Entzun dezagun orain, Elisabeten agurra. Talde lana ere badalako. Elisabeten agurra. Esperantza keinu bat iluna argitzera, zorionak Maiane ta bibagu ere ba. Esperantza keinu bat iluna argitzera, agur hau doala Bilbo ta Iruña aldera. Fasismoa hor dugu, bortitz bezain minbera. Ta legeek ez dute botatzen al atzera. Parlamentua utzi eta zato kalera. Itza ahma badugu eta mundu hau ziega. Artea ez da aski,
ze ondo abesten duen, zederra, bazorionak, Elisabet, gozatu dugu, zurekin gaur. Kultura goaz gu ere. Kultura eragileen izenean, Madi Zubeldia idazle eta kantariak irantzu idoateri emanen dio idokik eskainitako saskia. Ziguruko Baltsan elkarteko kide eta urteluzez beste ekitaldi ez gaine bertso saio antolatzaile ere bai. Aipatu dituen kantari eta idazle ez gaine. Bortxe... Madi Zubeldiaren saria, eta orain irantzu idoateren agurra. Entzun dezagun orain irantzuren agurra. Biba Maiane, biba Maialen, egan behar beste aldiz. Irati Josu naia ta aitor, ta bideko kide ainitz. Euskal gazteria bertzalea, askatasunerantz ariz. Feminismotik dena aldatzen, dabiltzanak indar handiz. Baso euskaraz oiu ozena, izan dadila hitza hitz. Borrokan diren laborariak, naiz otsoa jantzi ardiz. Gaurkoan unat igoagatik, gure ahots, gure argiz. Ezkinateke kantuzariko, zuen ondoan espali. Zederra. 20 urteko bertsolari bat honela ikustea, holtza gainean, gozatzen, guberarekin gozatzen. Ibilbideriko paroena opa dio irantzuri. Txapelketa guzian, bidelagun izan dugun elkarte guzian izenean, Sarako ikastolako Iban Iturbidek Aitor Zerbieri emanen dio idokik eskainitako saskia. Balauarren lekuan sailkatu da Aitor. Aipatzen ari gara, sare haien askok egiten duela eta ikastolak ezinbestekoak dira. Bai, eta saio gu laguntzen egon dira, trauak zerbitzen, taloak egiten, eta ezinbestekoa. Ondo elikatzea dela, ondoean degotea ezinbestekoa da, Bizitzan eta Euskaldunon bizitzan gehiago. Entzun dezagun Aitor. Aitoren azken agurra. Mila zorion zuri Maiane, ze ibilbide bipila, kartzeletara igorri nahi dut, loitzunetik txaropila. Zaindu dezagun guzion lurra, etxea lagun urbila. Izan arrera herri mundu hau, ez baita hain borobila. Bazterretatik geldiaraziz, fasisten sorgin gurpila.
euskararekin isilaraziz, girenaren hil ezkila. Itxaropen herri berri bat, abian ezar dadila. Oraingo doinu eta hitzekin, askatasunaren bila. Baitorren azken hitzak, azken bertsoa, eta zederra Donibanen Leizoneko jaialai hau beteta ikustea. Final honetarat ekarri gaituen bidearen baitezpadako osagarria izan da. Mari Carmen Albizuk bertsolarien lagunak elkarteko eragile hoiak emanen dio Iruligiko sotoak eskainitako Arno Botoila Miren Artetxeri. Urteetan ere bertsolarien lagunak elkarteko koordinatzaile ibilia. Ze irudi ederra, Arno Botoili eta biak. Benetan ederra. Lan asko eginda eta portxuet irudi horretan bebai, transmisio horren irudikapena, ez da? Hori da. Gure laguna handi bat, Mari Carmen. Oso bere larrutan biziko zuen gaurko gairen bat gainera, eta uste dut. Miren, entzengo dugu gaur azkenekoz, gozatu dugu berarekin, Miren Artetxe, 3. sailkatua gaur. Ezagun Mirenen akoja. Aupa maiane aze txapeldun, lagunta bertxokidea, gure hizkuntza zergatikote, da zure ala nirea, zuzenkeria purutasuna, dira beldur baten oi hartzuna, ez dira norabidea. Gurea ez da bide zuzena, hauxe da adibidea. Hanka sartzeko, arna sartzeko, nahi dugu eskubidea. Imperfektuak bekatorosak, altxa ditzagun gure ahotsak, ta egin dezagun bidea, okerra bezain librea. Zederra, liburuzko bat atal alda, Hau dana imprimatuta. Bai. Ze bertso ederra, Miren. Zorionak, Miren. Ze garrantzitsua, esaten gabiltz, ondelako ahotsak, ikuspegi arrobeste zabaldu da azken urtietan ederra dala. Ere maiten dute bertsozale elkartera. Bertsozale elkartearen izenean, Xilabaren ondotik txapelketa abiatuko duen Arabako ordezkari, Ekaitz Elogiagak, Jose Luis Zumetak 2008an egindako artelana emanen dio Maialen Arzaiuzi. Zeu pari ona. Ardo Botila oso nazan, baina Zumetaren kuadroa zederra. Besandako Arabako txapelketak hartuko dio lekuko Xilabari? Horixe bera, eta nunbait denak sare bat garenaren irudikatzeko ezin hobeki biak hor argazkian Zumetarekin eskutan. Entzun dezagun Maialenen aguja. Maialen Arzaiuz, 2. lekuan sailkatu da. 2008an izan zen lehen Xilaba, orduan hemen ginenak,
oraindik oroitzen gara. Ezin 200 lagun bilduz, lehen faseko saiotara, eta aurten plazaz plaza, zenolako beteka da, euskaraz bizi nahi duen komunitate bat bada, eta bertsoa hori da, gizartearen isla da, bertsuzale zuretzat da, nere txalo zaparra da, banaka hartuz, ordezka ezina zara, banaka hartuz, ordezka ezina zara. Zorionak, Maialen. Ederra. Ederra bertso. Bueno, erradiografia ederra egin digu. Horri buruz hitz egiten egon gara, Aimar. Bueno, izan dela txapelketa jarraitua, izan dela, bueno, inflexio puntu bat beba izan jende bildudan jende gaztea. Aupa. Bertso eskolako pagoa bidartek emanen dio txapeldunari Arno Aragoasek zizelkatutako artzaimakila. Ederra. Makila, artzain makila. Gaurko aginte makila izango dana, Maian Etxoperena, txapelduna, Silabako txapelduna. Bideek bidea hautatu ginuen lema gisa. Ez zitezkeen bide berak izanen itzaleko langilerik gabe. Badakigu Maialen Iribarrenek parte hartzea handia okonduela lan horretan, eta badakigu ere ez dela bakarrikari izan. Bihotzez eskortu nahi ditugu bai Maialen eta bai ordezkatzen dituen guziak ere. Orain, zato Maialen txapeldunari bere txapela emaitera. Maialen Iribarren, txapela jasten, irabazleari. Ze argazki ederra eta esaten ari garena, jende azutitu, ze momentu, esaten ari garena, kate begi berriak ditu, eta hortik gatoz, Aimar, eta eskerrak emon, ez da? Eta txapelak buru berria. Bakarrik ez zaigu falta. Ene partetik beraz, besterik ez, gozatu bertsoaz eta ikusarte. Entzun dezagun orain, 2025-2026ko txapeldunaren aguja. Maiane Etxoperena Iribarren. Elena Etxeko Andre, Antoni hemen neskato, gaur ere zenbat datozen, ona lanera eskapo, taldi berean Paristik, zenbat kolono gisako, gure hizkuntza eta lurrekin, justu ez direnak gixako. 11 bizkar sorotan, botatako 1000 malko, lore joko eta herrientzek, egin baitzieten planto, txapela odolezkota, autuzko amatxiendako, zuek ezina guk eginaz, añarro
Lara, lara, la, lara, la. Lara, lara, la, lara, la. Zuek ekina guk eginaz. Añarro zaudetelako. Bertso zoragarria hori izango da, entzungo dugun azkena, zeirudi eder, Maiane Txoperena txapeldun berria Xilabak, txapela jantzita horrelako bertsoarekin, Aimar, onkitu zara. Zederra, eta euren arteko besarkada askotan esaten dugulako, txapelketa baten, gaude txapela batek jantziko du euren arteko lehiasan hori daukagu, baina hau taldeko lana da, eta hau taldean egiten den, eta taldean egin behar den zeregina da. Hala da, bakarrik, alperrik, norberak kantatzen du mikrotik. Bat negarrez onkituta da besti negarrez estulke da bielako, zebi. Talde lana eta esan duguna, Xilaba Ipar Euskal Herriko lurraldeak hartzen dituen txapelketa, eta, sare hori be ze garrantzitsua dan gauza askoren bizera upenerako. Ezinbestekoa, eta pagoak ere irudikatzen du makila emanez, eta Maianek txapela hartu, baite dena dago elkarlotua, dena korapilatua, eta hortan segiko dugu. Txapelketa ederra ikusi dugu, orain euren arteko besarkadak ikusten ari gara, euren artean zoriontzen, egia esan arratsalde pasa bikaina egin dugu, finalak erakutsi digun argazki honekin ere, zei bertsolari hauen jardunarekin gozatu egin dugu, eta orain, Mirari Martirena izango da Maianeren gana, joango dana, eta txapeldunaren lehenengo hitzak entzuteko aukera izango dugu, gero gogoratu hitzetik hortzera saioan ere, berarekin solasaldia, lasaiago hitz egiteko eta ia zer dioen entzuteko aukera izango dugula saioan, eta guk hemen jarraitzen dugu. Aimar, negarra zabiltze bai gero ospatu berzu. Ospatuko zuien? Bai. Alkarrekin hau guztia ederto joan dela ospatu beharko da. Mentxe, jendea agurre egiten bebai, esaten gabiltzelako, Aimar bazabiltzela irakasle lanetan bebai, eta bertso eskolek egiten duten lana Euskal Herri osoan, baina ezinbestekoa. Bai, eta gurean ere bai, eta benetan ore bat da bertan gauden ontzako leku hori edukitzea ere bai, ze ematen dugun bezain beste jasotzen dugu edo gehiago jaso, eta Maiane txikiak, Maialen Lujanbio txikiak 8 urte dauzkatenetik bizitzea gauza handi bat da, eta horraxe. Esaten zuen, agurreko bertso horretan, Maialen Arzailuzek, Xilaba 2008 urtean sortuta, aurretik, Ipar Euskal Herriko bertsolariak ere Nafarrokoan parte hartzen zuten, eta bertakoa sortuta, modalidade desberdinak izan dituena, taldeka ere ikusi digulako, hau da, zenbat bertsolari dagoen, zenbatez edo zelako txapelketa antolatu aldan, esan dugu, txapelketa oso arrakastatxua eta ederra joan dela ikusten dugu, Maianeia Mirariren ondoan dagoela, hemen besarkada asko zain daudenez ez ditugu zain izango, Mirari ikusten zaituztegu, aurrera zorionak Maianeri. Hemen dugu Xilabako txapelduna Maiane Txoperena, zorionak. Eskerrik asko. Zer sentitzen da, txapela buruan duzula? Izugarrizko poza eta orea, eta oroitu nahiko nuke bide honetan lagundu nauten guztiak oroitu nahiko nituzke, bertso eskoletan erekin aritu direnak, batez ere alaz neuntxalo, astero elkartzen naiz berarekin duela 4 urte baino gehiagotik, eta txapelketa prestatzeko ere Miren Artetxek asko lagundu nau, elkarrekin aritu gara hau prestatzen, Saio Alkaiza, Ekin Ezapiain, Amaia Iturribotz ere gaiak bidaltzen, eta oroitu nahiko nituzke ere bai, txapelketa dela eta lanean libre eman didaten nagusi eta lagundudan hasi eta Arranoko lankide guztiak. Nola ikusten zen hemendikan jaialai pilotaleku hau? Bete-betea eta hori ederra izan da. Egia da, temperaturaz hotza egiten zuela eta guk ere hotza genuela eta sentsazioa genuela publikoa ere ez ote zegoen hotz xamar edo ez dakit ibili gara komentatzen ez zitzaigula erreakzioa oso bero iristen, baina alere ederra zegoen eta naiz eta ez hain beroa edo iruditu erreakzioa iristen zen eta ongi pozik.
Hasierako agurretik aipatu duzu, makilaren eta txapelaren bila zentozela, helburua beteta, zer esan nahi du txapel honek zuretzat? Ba, txapelketan izena eman nuenean aurten ez nuela bereziki buruan edo, kosta zait sinestea posible nuela txapela irabaztea, baina egia da, prestakuntza desente egin dugu eta txapelketa itzina joan ala, saioak irabazten joan naiz etengabe eta finalera ere puntuaziorik onenarekin iritsi naiz. Eta horre guztiak albidetu dit, horre guztiak eta ingurukoek ere, albidetu didate sinestea posible zela txapela irabaztea. Eta egia da, nahiko gorputzaldi honakin iritsi naizela, eta ez dakit hemen eta orain sentitzen nintzen, eta ofizio bakoitzean denetan ez dut bikain egin, baina ez dakit, denetan ikusten nuen bidea, eta etortzen zitezkidan bertsoak, eta ikusten nuen ongiari nintzela, eta buruan nukan ea buruz-burukoa, eta gero buruz-burukora behin iritsita, saiatu naiz nire karta guztiak ateratzen, eta albezala borrokatzen. Nola ospatuko duzu? Guain, hemen lagunak eta ezagunak agurtu, eta gero hain sorpresa izan ez den afari sorpresa bat prestatu didate, harrapatu nielako. Txapela irabazita edo azkena gelituta ere ospatzeko asmoa genuen xilaba bukatu dela, eta bada poztekoa eta ospatzeko ere onaino iritsi izana bera. Eta orduan afaria eta parranda pixkat pentsatzute eginen dugula. Eta ea bihar amatxiri bisita egiten diodan, jaketa aipatu dudan agurrean. Maiane Txoperena, zorionak eta ospatu txapela. Eskerrik asko. Gauza eder asko esan ditu, Maiane, zorionak, besteak beste, ospatzea oso gauza garrantzitsua da, irabazi edo ez, baina ia irabazita ospatu egin behar da. Bidelagun izandako guztiei esker onori, bertso eskolei, zenbat izen propio aipatu dituen, ze garrantzitsua da hemen sarei buruzari gara, eta euskalgintzari buruzari gara, baina badaude emakume batzuk, kulturgintzan, bertsolaritzan, euren artien asko laguntzen direnak, oso eredu direnak beste guztientzatu bai, eta ederra da zelan egiten duten. Besan dugu, negarrez abiltz, Aimar, oso unkigarria izan dalako. Oso unkigarria izan dalako hau dana. Maialen ikusi duzunean, unkipen hori azkenien badalako esaten egon garana. Bideek bide egiten dute eta aurrera doan kontu bat hau dana. Inuski baietz eta ederki irudikatzen zuen Artzain makilarekin, txapelarekin eta irudi bikaina zen, alaitz egiten genuen, eta benetan ederra bukaera, bakarkako zoragarri bat utzi du ganbaran, azken ganbaran, iruditzen zaite berriz hartzeko moduko bertsoak direla, eta oso zaila da olako lanen bat uzten, hain txapelketa luze bat eta gero. Txapeldun berria Xilabak, txapela Maiane Txoperenaren buruan jarrita ikusiko dugu, urrengo urteetan, eta esandakoa ateioka izango duguna Euskal Herriko txapelketa nagusia izango da, esandakoa Arabako hasiko da, eta ateioka txapelketa nagusia bebai. Zer dator zuentzat bertsogintzaren inguruan zabiltzatenok, gaur ospatu beharko duzu ez dupe bai, horren beste lan egin eta gero, hau dan antolatzen, Xilaba antolatzen Aimar, gaur ospatu behar da, gauzak ondo egin direla, amaitu eta gero, ze sentsazio, nola laburtu? Nik uste oso balorazio positiboak aterako direla, dena positiboa ez da izango, eta baina horiek zuzendu beharko dira urrengorako, baina uste dute oso balorazio positiboa egingo dugula orokorrean, hortxe ikuste ditugu puntuazioa bide batez, eta aurrera segitzeko ilusioa pizten digu, nunbait pizgarri da bertan gabiltzan ontzako eta irauteko aitzaki ere bai. Maiane Txoperena 1132 puntu hoiekin, Maialen Arzailuz bigarrena, eurek izan dira buruz-burukoan ikusi ditugun bi bertsolariak, Miren Artetxe, hirugarren lekuan Aitor Serbier, bortxe nahiko parekatuta, 674 puntu azkenien irantzuido batek, txarto irakurri dugulako lehen, eta Elisabet Txandi izan da, 606 puntu terdirekin, seigarren lekuan geratu dana, pena hori esango dugu, 5 bertsolari izango direlako, Euskal Herrikoan kantatzeko aukera izango dutenak. Euskal Herrikoa ateioka egonda nola eragiten du beste lurralde guztietan? Nunbait, gurean 4 urteko prozesu batean gentozen, eta orduan 2 urteko prozesuetan dabiltzan entzako txapelketa bat ez da sailkagarri, eta bestea bai, eta orduan bersolariok estuago
beste olariek esuago bizitute, baina gurean laukoa izanki, beste kartarik ezkenukan agian pasako gara orain 2 urteko faseetara eta bar, eta orduan mendik 2 urte barrukoa lasaixiagoa edo gerta daiteke bertsolarientzako. Eta Euskal Herrikora sailkatu denarentzako, pausa hartzeko momentutxoa bai, baina berriz ere horra begira jarri eta lanean hasteko ere bai, eta elkartearentzako bertan herrialdean gertatzen zaizkion saioak lanean jarduteko... Etengabeko lana da, bat espada bezki datorrelako, baina plan hona daukagu 2026 honetan. Mundu amaitzen badan, amaitzi zaparra dauekin, rarra entzuten zelako, ze euri, hotz, ze eguraldi, etorri aurre eginda bete dugu Doniban Eloizuneko jaialai. Hau, Aimar Karrika, placer handia izan da. Berdin eski. Estulke hasi eta tiraka egon zerenien, placer handia izan da. Zurekin arratsaldie pasatzie, zema lan egiten duzuen segi lanien. Seiko du. Eskerrik asko. Etxeko guztiei eskerrik asko badakigulako hortxe egon zaretela, bertso zaletasuna daukagu guztiok eta gozatu egiten dugu basortze lan honekin eskerrik asko horregotiarren eta hurrengora arte musu bat.